Bai. Egunon, ez entzuten, ez?
Egunon, eta zer baino lehen ongietorriak aurtengo jakin jardunaldietara. 7 urte bete ditu jada Usurbilgo udala, UEU eta jakinen arteko elkarlanak eta guk balor. Argia piztuta da. Bueno, esaten nahi nintzen 7 urte bete ditula da Usurbilgo udala, UEU eta jakinen arteko elkarlanak, eta guk balorazio ezin hobea egiten dugula orain arte egindako bideaz. Emaitza oparoa izan da, bikaina, orea da guretzat, unibertsitate ikastaro baten topaleku izatea Usurbil, eta nik uste, eta humiltasunez diot, lortu dugula jakin jardunaldia euskal kulturaren mapan kokatzea, eta euskal pentsalarien referentzia asko hausnarketa gune bilakatzea. Eta gaurko argazkia bada horren adierazle, eta horregatik oso pozik gaude aurteko jardunaldiek ere izan duten harrerarekin, are ikusita zenbat pertsona, zenbat lagun etorri zareten Euskal Herriko bazter guztietatik, eta nahiko genuke bazuek ere Usurbilen eroso eta gustura sentitzea, gure herria zuen etxe izatea. 2 eguneko jarduna dugu aurretik, gela zoragarri honetan, Hartzabalen, eta seguru gaude patxada, sosegua, lagun giro lasaia, berriketa eta solasaldi atseginak izango ditugula geure artean. Mamia ez da faltako, izan ere, aurtengoan ere, mamitsu eta emankor datorrelako saioa, ez? Gizarte mugimenduak, erronka berriei elkargune berriak, gaurkotasun handiko gaia beraz. Hoi bezala, galderak luzatzen ditugu jardunaldi hauetan, hausnartzeko, eztabaidatzeko eta proposamenak lantzeko akuilu izan nahi duten galderak. Eta aurtengoan, gizarte mugimenduei plaza eskaini nahi dizuegu, elkarrekin pentsatzeko, Euskal Herriko gizarte mugimenduek gaur egun nola, non, norekin eta zertarako egiten dezuen borroka. Eta horrez gain, herri mugimenduen eta instituzioen arteko harremanei ere erreparatuko diogu, nagusiki biharko saioan. Nolakoa den egun harreman hori eta nolakoa beharko luken 21. mendeko gizarte honek egun dituen erronka konplexuei elkarrekin erantzungo badiegu. Izan ere, administrazioaren eta gizarte mugimenduen arteko harremanak hainbatetan gatazkan oinarritu izan dira, baina begibistakoa da elkar harreman hori beharrezkoa izateaz gain ezinbestekoa ere badela. Askotan esaten da, garai konplexuak bizi ditugula, garai aldakorrak bizi ditugula, eta nahiko onartua da gaur egun erronka konplexu hoiei erantzuteko badagoeneko ez digutela balio iraganeko errezetek. Erakundeen eta herritarren arteko harremana berriro zehaztu beharrean gaude, eta esan nahiko nuke udalok erronka horri aurre egiteko lehen lerroan gaudela. Aldaketa klimatikoari erantzun nahi badiogu, jada ez da nahikoa izango administrazioaren partetik bakarrik horri erantzun nahi izatea, ez baita gai izango, edo berdin zaintzaren beharrei erantzun nahi badiegu, edo baita gero eta gizartean hitzagoak sortzen dituzten beharrei. Arazo horiek konplexuegiak dira, ertz asko dituzte, elkar harremanetan daude, eta administrazioak ezinbestekoa du bestelako eragile pribatu zein komunitarioekin lankidetzan aritzea. Aldiz, diagnosi horretan ados algaude guztiok, prest algaude gisa horretako gobernantza eredu berri bati ekiteko, kasu honetan, eta guri dagokionez, udalak prestatuak alditugu horrelako eraldaketa bati aurre egiteko,
eta gizarte mugimenduak, prestal gaude harreman logika berriak eraikitzeko, prestal gaude boterea partekatzeko, herri eta gizarte mugimenduek botere hori partekatu nahi aldute, nola? Bueno, hortxe galderak, uste dut egun hauetan guzti horietaz jarduteko eta aritzeko aukera izango dugula, eta beraz, bueno, nahiko nuke gogoetarako espazio hau horretarako baliatzea. Gu gogoz gatoz eta gozatu zuek ere, guk bezain beste. Ongi etorriak Usurrila. Bueno, egunon guztiei, eskerrak eman bertaratzeagatik, horrelako ikastaro deialdia egiten denean hemen ikusten den erantzuna aretoa bete eta ikustea hasteko modu hoberena da, dudik gabe, beraz eskerrak ematen hasi, bertaratu ezareten guztiei, baitaren noski agurtzan eta loreari. Eta bueno, hitz gutxi batzuk Udako Euskal Unibertsitatean izenean, bueno, alde batetik kokatzeko ikastaro hau, Udako ikastaroen artean, esan zera, iaz 50 urte bete genitun, beraz, hauek dira Udako ikastaroen 51. Edizioan gaude, eta urte luze hauetan zehar, saiatu gera beti, saiatu egokitzen Euskal Gizartearen egoera, eta saiatzen, aberasgarri den ekarpena egiten, ezta? Eta noski, Euskara eta Unibertsitatea gure etengabeko zubilan horretan, Euskara eta Unibertsitate artean, urte hauetan oso egoera desberdina bizi izan ditugu. Pentsa, zein egoeran geunden 1973 urtean, lehen ikastaro haietan, lehen Udako ikastaro haietan, Donibane Loitzunen, ezta? Zera. Orduan, hasiera batean, lehenengo urratxo horietan noski, zubilan hori egiten Euskara eta Unibertsitatea, ia dena zegoen egiteko, besteak beste terminologia zientifikoa eta bar, eta bizi izan ditugu nolabait Udako ikastaroen ikuspegi, ikusmolde desberdinak, garai batzutan gehiago ikastaroak aditu espezializatu bentzat, beste tarte batean barnetegi moduan elkartzen ginen Larraonan, Iruñan, eta oso ondo pasatzen genuen gainera ere, eta azken aldian pentsatu dugu ikusita, Euskal komunitate zientifikoaren egoera ikusita, pentsatu dugu ambizioz beti ere, ikastaroen formatoa izan behar dela gehien bat gogoeta eta hausnarketa gune. Horrek ere lana ematen digu guri, asmatzen dugun formatoakin, eta ezta? Baina nahiko genuke, hitzaldi eta zaratago parte hartzaile guztiak, eta hemen ziurre gizarte mugimendu desberdinetako persona anitz zaudetela, idea da pixka bat, jartzea hemen baloia aretoaren erdian, eta ostikadak ematea handik eta hemendik, eta saiatzea, ateratzen ondorio edo diagnostiko edo elementu komunak elkar ezagutza eta elkarrizketa horretatik, ezta? Orduan, alde batetik hori, nahiko genuke animatu bereziki parte hartzera, esaten un bezala baloiari, nahi dezuen kiroleko baloiari, ostikadak ematera, eta gaurko ikastaroaren gaia dela eta, ze gaia, ez da, gizarte mugimenduak, ez? Gizarte mugimenduak edo herrigintzak zenbat eman dion eta emango dion, ez da, Euskal Herriari, ez? Lehengoan komentazion bezala egiten badezue ariketa oso simple bat, adimen artifiziala erabili gabe ere, itzultzaile batean sartzen badezue interneten herrigintza, horrela, literalki, ikusiko dezue ematen duen ordaina gazteleraz dela urbanismo, eta frantsesez ere urbanismo. Orduan,
Euskal Herrian noski beste esparru guztietan daude gizarte mugimenduak, baina badaukagu zerbait, adibidez, herrigintza esaten dugunean denok dakigu zertaz ari garen, baina beste hizkuntza batzutarako itzultzea badirudi zaila edo ezinezkoa dela, ez? Urrutirago joan gabe, UEV-ra gizarte mugimendutik sortutakoa da. Ez da bulego batean sortu, ez da legez sortu da gizarte ekimenetik, hainbat pentsalarien kezka eta ekimenagatik, gizarte mugimendu guztiak bezala, ez da? Askotan, entzuten dugu, bizi dugula individualismo garai bat, aspaldidanik ere esaten ziguten klasikoek Aristotelek zioen pertsona animal politikoa dela, eta, hemen zaudetenei ez zaizu esplikatu behar, ez da, zer eragiten duen gizarte mugimendu bateko kide izateak eta talde komunitate bateko kide izateak helburu bat lortzeko, ez da? Eta orduan, gaia bereziki, erakargarria dirudi, ez da, ez bakarrik izaten bezala gizarte mugimenduek zenbat eman dioten herri honi, baizik eta espero dezagun zenbat emango dioten, ze izenburuak dioen bezala erronkak daude aurretik, eta bukatzeko, traolan agertzen da elkar ekin, orduan Udako Euskal Unibertsitatearentzat oso atsegina eta aberasgarria da gaurko ikastaro honetan aritzea bidelagun bezala Usurbilgo udalarekin, eta hemen dago bera alkatea, eta jakinekin ere, eta hementxe daukagu Lorea oraintxe hitz egingo duguna. Beraz, guretzat, placer bada, zentzua ematen dio gure saretze ideia horri, eta gure esaten nuen betiko helburu horri euskara eta unibertsitatea hurbiltzen saiatze horri, eta orain bai bukatzeko izenburuak bukatzen da, gaurko saioaren izenburua bukatzen du aipatuz elkargune berriak, oparoa izan dadila jardunaldia, gaur eta biharko jardunaldia, eta elkargune berriak sortzen badira, Udako Euskal Unibertsitatea Udako Euskal Unibertsitateak ekarpena egiterik baldin badu bertan parte hartzeko prest. Eskerrik asko. Egunen guztioi, ongi etorri, mila esker ikastaro honetara izena eman eta agertzeagatik. Mila esker UEU, mila esker Aitor, mila esker Osurbilgo udala, mila esker Agurtzane. Iruko mugimendu hau gabe, ezinezko izango litzateke jakin jardunaldiak antolatzea, edo beste modu batea izango lirateke, eta beste inon, eta bentsatenen gaute, 7. aldiz, saiatzen gara urtero jakinetik, gizartean, pixka bat usaitzen, ze auzi dauden garrantzitsuak direnak, edo ekarpena egiteko leku ematen dutenak, eta aurten gizarte mugimenduen gaia aukeratu dugu, eta erronka berrien aurrean dagoela uste dugu, eta elkargune berriak behar direla ere esaten dugu izenburuan. Gero, egun terdi honetan ikusiko dugu hori horrela den edo ezten. Gai hau aukeratzeko akuilu izan dugu EHUko NOR, AFIT, Ekopol eta parte hartuz ikerketa taldeek, azken 4 urtetan egin dituzten hiru ikerketa, ez? Gizarte mugimenduen eta hiritartasunaren eta erakunden arteko harremanaren inguruan, ezta? Eta hortik nolabait ikerketa horiek bazirela hor ikusita pentsatu genuen, ikerketa horiek jasotzen dutena hemen azaltzeaz gainera, ikerketa horien oinarrietako bat gizarte mugimenduetan dabilen jendea izanik, jende hori ere gizarte mugimenduetako militanteak pare bat mailingurutara ekartzea eta beraiei ematea hitza, ezta? Ikerketak hau dio, hau atera da,
zer gertatzen da hor, ezta? Aldatu dira erronka berriak daude, pandemiak eragin du, gizarte gero eta neoliberalago honetan gero eta zailago da militatzea, lan kolektiboetara sartzea, militatzeko modu ereduak aldatu egin dira, inoizko krisi ekologiko eta zaintza krisi handienean gauden momentu honetan zer gertatzen da nolabait erakunde publikoak eta gizarte zibilaren, gizarte mugimenduen arteko harreman horretan, etenak daude, halabeharrez ulertu behar dira, bueno, gai asko dira, ez da. Euskal Herrian beti esan da eta guztion esperientzia da, gizarte mugimenduek eta militantziak urte eta hamarkada luzetako tradizioa du, eta esan dezagun eragile garrantzitsu bat izan dela eta segitzen dula izaten, ez? Bai gizartea bera dinamizatzen, bai, bueno, garaian garaiko gaiak eta auziak eta kezkak azaleratzen, eta baita ere erakunde publikoei nolabait akuilu lana edo kontrakultura lana edo egiten, ez da? Aipatu ikerketa horietan, eta bueno, labur-labur esango dut, egiten dute alako gizarte mugimenduen alako soslai bat, ezta? Eta gaur eguneko hainbat ezaugarri, 6 ezaugarri, askar esango ditut, ezta? Gizarte mugimendu zenbaitetan, ez guztietan, baina askoetan, une honetan gertatzen nahi da gazteen presentzia txikia dela. Badagoela, erreleborako, edo orain arte ulertu dugun errelebo tradizional horren, nolabait, inoperantzia bat edo gertatzen ari dela. Bestalde badira gazte mugimenduak, baita ere. Beste ezaugarri bat aipatzen da, liberatuen eta profesionalen presentzia areagotu egin dela. Eta honek, bueno, nolabait, mugimendu horien lana azkartzen du edo eraginkorrago egiten du, baina, bueno, bestaldetik ere ekarlezake militantzia alako laxatze bat edo. Hirugarren ezaugarria, mugimendu mistoetan, alegia gizon emakume edo gizon emakume izendatuak biltzen diren mugimenduetan, feminismoaren papera esanguratsua dela. Eta hor badagoela feminismoaren, mugimendu horietako emakume feministen exigentzia bat mugimendu horiek ere feminismoari ekarpena edo feminismoan kokatu daitezen. Hurrengo ezaugarria, aliantzen eta elkarlanen arteko aliantzen aldekotasun handia agertzen dutela galdetzen zaienean mugimenduei, nolabait, baina praktikak ez direla hainbeste. Mugimenduen da erakunde publikoen arteko harremana Euskal Herrian nahiko esanguratsua dela, batzuetan estua, beste batzuetan ez, batzuetan oso parekoa, beste batzuetan oraindik ere kontrara, bueno, batera edo bestera ibiltzeak ere bere ondorioak edo bere gauzo on eta txarrak izan litzazke. Eta azken ezaugarria esango genuke gizarte eta kultura aniztasuna mugimendu gehienetan auzi bihurtu dela momentu honetan, bai? Baina bereziki aniztasuna ulertuta modu zehatz batean, hau da migrazioa, etniaz eta jatorri kulturalaz aritzen garenean, eta ez hainbeste adina, klasea, hizkuntza, ideologia, sexualitatea, religioa eta beste, bai? Orduan anistasunaren idea, bueno, mugatu edo zedarritu bat egiten dela. Bueno, lehen esan dut Euskal Herriko gizarte mugimenduak indartsuak direla, eragileak direla, eta horrek nolabait adierazten digula, badaola gizarte zibilaren halako ehuntze prozesu bat edo bai, badabiltzala, ezta. Hala ere ekarri nahiko nuke gogora, Maria Luz Estebanek hain zuzen jardunaldi hauetatik, oraindik ez duguin, baina udazkenean argitaratuko dugun jakin aldizkarian aipatzen duen gauza bat, ez? Interesgarria iruditu zaidalako eta gogoetarako ere emango digulako gaur, ez? Eta dio herri mugimendu edo herrigintza terminoek gizarte bat ehuntzeko egitasmoez hitz egiten dutela, bai? Baina aldi berean, horren kontrara, horrek ere gizarte zibil indartsu eta ehundu bat emateak esaten digula euskal gizarteak jasan izan duen desjabetze prozesu politiko, kultural, generoko eta etnikoa salatzeko eta borrokatzeko ere baliagarriak direla. Alegia, behar batetik
utxune batetik sortzen diren mugimenduak direla, aldi batetik. Positiboki baloratzea egotea, besteak beste horrek demostratzen duelako, edo baldintzatzen duelako, edo bermatzen duelako, demokrazia osasuntsuago bat, eta parte hartze politiko eta soziala nolabait demokratikoago bat izan dadin beharrezkoa direla herri mugimenduak, baina beste alde batetik ere hitz egiten digu nondik gatozen, ez? Desboteretze edo desjabetze prozesu batetik. Eta hementxe utziko nuke, eta ja hasiko gara badakiten nahi entzuten. Eskerrik asko, Aitor, eskerrik asko, Agurtzane. Eta, maira deituko ditut Marina Sagastizabal eta Ainara Santamaria. Bai, prestatzen, nik aurkezpenak ingo ditu. Bai, hau da gure tekniko laguntzaia, zer gauza. Hemen ditugu Marina Sagastizabal eta Ainara Santamaria. Biek hartu dute parte, aipatu ditudan EHUko ikerketa talde horiek egin dituzten 3 ikerketa horietan, edo batzuetan, edo bestean edo. Marina Sagastizabal soziologoa da, soziologian doktore, ezagutzen dugu. Eta hain zuzen bere tesia egin zuen 2017an, etxeko kanpo lana, edo lana konsideratzen dugun hori lan ordaindua, eta parte hartze politikoaren gaineko tesiarekin. Eta gerora lan beharrezko hori eta interesgarri hori Lisipe bilduman argitaratu zuen, Hiruki gatazkatsua, etxeko eta zaintza lanak, enplegua eta parte hartze soziopolitikoa liburuarekin. Gaur egun EHUn irakasle da. Marina Santamaria kazetaritzan lizentziatua eta antropologian doktore, eta euskal kultura gaitzat hartuta, eta zehazki itxi, ireki edo klik euskal kulturari buruzko goeta analisi bat musika esperimentazio tertalizioen bide gurutzean, tartean Mikel Laboaren ekarpena ikertuz, osatu berri duzu, iaz edo ez, tesi doktorala. Bai Marina Sagastizabal eta Ainara Santamaria, egia da, jakin jardunaldietan, hemen Usurbilen 7, orokorrean 9 egin ditugu, eta leku batean baino gehiago sartzeko beti deitu izan diegu, ez oraingo gaiekin, batzuk bai, beste batzuk beste gai batzuk, baina oso pozik gaude hemen zaudetelako, eta gainera biak elkarrekin, ezta? Hitza emango dizuet, hain zuzen, pixka bat egingo diguzulako, aipatu gizarte mugimenduen egoeraren edo argazkiaren, aldaketen, militantziaren, eta erakunde publikoekin, duten harremana ez harremana, horren gainean egin duzuen ikerketa horren berri ematen, da nolabait gaur markoa jarriko diguna, gero gogoratuko dizuet, gero mailinguru bat dugula, goizean eta arratsaldean beste bat. Guretzako mailinguru hauek importanteak dira, ze horre militantzia diferentetako ordezkariak bilduko dira, eta orduan saiatuko gara hor, ez bakarrik bakoitzak bere burua esplika dezan, baizik eta elkar ezagutzen gara, ezagutzetik zer gehiago egin daiteke, intersekzionalitatearen teoriak praktikan jarri daitezke, horrelako ariketa bat egiteko. Emango dizuet ja hitza, 45 minutu, ondoritzen bat zaizu eta 10 minutu edo galderetarako, ni horrez egongo naiz eta 5 minutu faltan edo abisatuko dizuet. Bale? Egun ondan hori.
pentsatzen eban gogorregia, edo pentsatzen genuen gogorregia izango zela, igual gizarte mugimenduei buruz ordu honetan hitz egiten hastea, baina ikusten duzu parera begiratuta, ez dirudi alandanik, suposatzen dut, hemen zauesan dano gizarte mugimendu hurbil sentitzen dozu ezela behintzat, ez dakit parte hartzen dozuen edo ez, baina hurbil seguru sentitzen dozu ezela, eta gu gaur hemen plazaratuko duguzenak, azkenengo 4-5 urtetan ikertutako kontu batzu dira, baina ziurrenik zuentzako ezagunak direna ja da, eta beraz, hartu aitzaki modun eztabaidarako eta gehiago sakontzeko ezainbeste egia balitz bezala, ezta? Bueno, eskerrik asko jakineko eta UEUko jenteari bai, gonbidatzea harren. Eta Marina eta biok pixkat egingo duguna da, 3 ikerketa hauetan pixkat loreak sarrera egin dotzan 3 ikerketa proiektu horretan ikusitakoan barri emongo dugu. Nik lehen da bizitze egingo dut apur bat landa-lanean ikusi dugun hori laburtzen saiatuko naz, eta Marinak bigarren parte baten egingo dabena da pixkat herritartasunan eta parte hartzean gaineko gogoeta bat, igual ja orokorragoa dana, ezta? Bueno, ez dakit zueri herri mugimendu esan da zer etortza atzuen burura, eta ziur nago hemen paper baten danok idatziko genuen definizio bat, ez litzatekela egongo bi definizio berdin ez genuzkezela topatuko edo nek ez topatuko genuzela, ez? Eta hori bada normala inaundi baten herri mugimenduen inguruko definizioa adosturik ez dagoelako gaur-gaurkoz. Eta ez egotearren ez dago bez izendapen bateraturik. Aipatu dau UEUkoak nola, herrigintza esan eta urbanismo itzultzen daben itzultzaien neuronalak, eta gure kasuan be, ikertzen hasi ginenin hori izen zen hasieratik topatu gendun oztopoetako bat, ezta? Batzuk herri mugimendu ditzen dotzela, beste batzuk gizarte mugimendu, guk erabaki gendun sinonimotzat hartzea biak, baina ez dakit horren inguruko adostasun topatuko genuen hemen, edo eta zer esan mugimendu sozial deitzen badotzago, ezta? Azkenin, hausian hasia zan, kontzeptualki behintzat eta teorikoki, eta hori haren hasiagoa zen hizkuntza eta testu inguru ezberdinak gurutzatzen baben ikergaia, ezta? Hor ja, movimiento sozial, herrigintza, movimiento popular, bakoitzak, autore bakoitzak eta lekuan leku ikusten genuen esanei ezberdin bat emoten dotzela hitz horiei, ez? Eta pixkat abia puntua hori izan zen, eta zentzu horretan, bai guk azpimarratzen duguna da, testu inguruan araberako esanahia hartzen daben kontzeptu bat dela, ez? Eta beraz ezin dela orokortu hain erraz bere definizioa. Eta herri mugimendu ala gizarte mugimendu esaten dugunin, badakigu herritarren parte hartze espazio soziopolitikoi buruz ari garela, baina espazio horiek ez dira nolabait betierekoak, ez? Aldakorrak dira, eta aldatzen ari dira, gizartea aldatzen dabilen ein berean, ezta? Lehengo gizarte mugimenduak esaten da langile klaseari lotutako gizarte mugimendu horiek izan zirela, eta gero 60 eta 70 hamarkadan hitz egiten hasten da gizarte mugimendu berriei buruz, ez? Hor nolabait mundu ikuskera modernoa eta bizi eredu kapitalista bera hasten dira kritikatzen gizarte mugimenduak, eta horren aurrean beste bizibide demokratikoago batzuk edo jasangarriago batzuk hasten dira aldarrikatzen mugimendu ekologistatik, feministatik, eskubide sozialen mugimendutik, eta nolabait 60 eta 70 hamarka horretan pixkat sozialan, kulturalan eta pertsonalan politizazio handi bat ematen da, eta horrek badakar gizarte ekintzaren esparru hori zabaltzea, ez? Eta anistea eta edatzea, ez? Eta azken garai honetan batzuek hitz egiten dute ja gizarte mugimendu berri ez hitz egiten hasi behar garela, apur bat sare sozial eta digitalizazioari lotuta, baina guk ikusten genuen ikerketa honetan, sare sozial eta digitalizazioa eta teknologizazio hori horrek gizartea eta herri mugimenduak aldatzen dabilen ein berean, badala beraien ezaugarri bat gizarte mugimendu berriena krisi testu inguru, azkenenganko hamarkadetan bizi egiten gabizen krisi testu inguru edo zibilizazio krisi orokor hori, ez? Ikusten genuen
bueno, badagoela apur baloreak aipatu mogun, zaintza krisi handi bat, kolapso ekologiko bat, arrazakeriaren gorakada, eskuin muturran gorakada bebai, nolabait ikusten genuen bizitzan alderdi asko dabizela larriagotzen, ez? Eta hain handi baten, gaur jaiotzen diren gizarte mugimenduak krisi testuinguru horren baitan jaiotzen direla ulertu behar dugu, eta hain baten horri erantzuten dotzela bebai, ez? Horrat aipatu dozun gabezia anizkoitz hori edo multidimensional hori, ez? Hein handi baten krisi guzti horrek ekarten da bena da gizartean desberdinkerien areagotze bat, eta baita be, demokrazia instituzionalarekiko halako urruntze bat, ez? Eta esan aldugu bi aldagai horiek oso presente daudela gaur eguneko gizarte mugimenduen diskursutan. Eta hain handi baten horri erantzutera begira jaio dira Euskal Herrixen aktibo dabizan gizarte mugimenduan dana azken urtetan, ez? Eta guk ikerketan aztertu duguna da, bai hoien nolakotasuna, baina baitxe bereziki horren aliantzak eta elkarlanerako bide hori, ez? Nola ematen ari den edo zenbateraino ematen ari den, zeintzu dizen tentsioak eta guzti hori. Ikerketa horretan aipatu damon EHUko 4 ikertalde ongara, AFIT, NOR, Partartuz eta Ekopol, eta hiru proiektu nagusi garatu dira. Batetik Gipuzkoako herri mugimenduetan oinarritu dan ikerketa bat, bestetik 4-5 urtetako Euskal Herri guztiko herri mugimenduen analizi bat egiten da bena, eta nolabait hau baldintzatu egonda bi proiektu hauek, 2020an agertutako pandemia eta bereziki hor hartutako neurriengatik, ez? Eta iruditzu jakun, interesanti izango zala, pandemian kontu honek bebai herri mugimenduen jardueran ze inpaktu zebilen eukitzen aztertzea, eta beraz 2022an ekin genion bebai zuetako batzuei igual helduko batzuen galdetegi bidez eta inpaktu hori neurtzeko, zuen jarduna hobeto ezagutzeko pandemia garaian halako galdetegi bat. 5 urteko ikerketa prozesu bat izan da, gizarte mugimenduei osotasunin begiratu dotzena, baina bereziki 4 azterketa eremutan fokatu dugu begira da, hor ikusten dozu esan 4 azterketa eremuak dira, batetik kultura aniztasuna, migrazioa eta antiarrazakeriana, bestetik feminismoa eta genero berdintasunakin lotutako mugimenduena, euskaran aldeko ekimenena bebai, eta gero mugimendueko alternatiboak deitzu dotzo guzena, edo jasangarritasuna eta ingurune justizia borrokatzen duten mugimendu horiek, ez? Aztertutako ekimenei dagokionez, bi errealitate gurutzatu ditugu, alde batetik udalerri mailan egin dugu azterketa, hor Hernani, Errenteria, Donosti, Arrasate aztertu genituen, eta gero beste alde batetik, zeharka, leku ezberdinetan leku hartzen daben mugimendu eta proiektuak aztertu duguz baita ere. Apur bat ja edapen zabalagoa daukienak. Erabilitako metodologia gainetik azalduko dut, gero nahi badozu sakonduko honetan, baina pixkat talde elkarrizketan oinarritu da bereziki eta banakako elkarrizketan, 139 elkarrizketa baino gehiago egon dira, eta aktivista, profesional, herritar eta kargu politikoei egindakoak izan dira. Beak eta parte hartzaia egin dugu gizarte mugimenduen jardun hori hobeto ezagutzeko eta zuzenean ezagutzeko, dokumentazioaren azterketa bai eta gero galdetegiak bereziki erabili duguzenak harreman sareen mapa osatzeko eta pandemian inpaktu hori neurtzeko. Egia da, ikerketa honetan premisa argi batetik abiatzen ginela gizarte mugimenduak aztertzerako ordun, eta da gizarte mugimenduak ez genuzela bakarrik botere politikoak edo erakundeak interpelatzeko edo errealitate konkretu batzuei erantzuteko edo horren aurrin erreakzionatze ben mugimendu gisa ulertzen, ez? Baizik eta ulertzen genuen bizitzeko modu berriak planteatzen da bizen gizarte eragile batzuk zirela mugimendu horiek, ez? Enrique Larrañagak esaten dau, 4 osagaik ezaugarritzen dabela gizarte mugimendu bat. Beretzako gizarte mugimendu batek elkartasuna eskatzen dau. Bere existentzia errealitate automateko modu bat dala esaten dau bere horretan ja.
Eta gero bai esaten dau, arau sistemaren mugak haustea dakarrela, arau edo bizi eredu hegemoniko horren mugak haustea dakarrela, baina aldi berean arau eta legitimazio berriak sortzeko gaitasuna be badaukatela, ezta? Eta De La Rosak horri gehitzen dotza 2008tik aurrera eratuz joan din mugimenduek aktivismoan dimentsio berrietara iritsi direla edo aktivismoa eremu berrietara zabaldu dabela eta nolabait ikuspegi desberdinak artikulatzeko beharrari eusten dotzela, ez? Eta guk bebai pixkat premisa horiek hartu genuzen abia puntu modun, ikusi gendulako, sujetu zabal batez ari garela, ez? Eta ikuspegi anizkoitz horri heldu beharrak herri mugimenduei buruz hitz egiten duguni sujetua zabaltzea ekarri dabela, ez? Eta zentzu horretan, sujetua ez da bakarrik ikuspegi anizkoitzan heltzetik etorri, baizik eta bebai guk ikusten genuna zen, nolabait sujetu bakarreko politikagintzatik aliantzen politikan murgiltzera gabiltzala, eta gaur egunin aniztasuna herri mugimenduentzat ez ala arazo, baizik eta abia puntu, helburu eta erronka, ez, batik bat. Eta pixkat guk jaso duguna azaltzera begira, hasiko naz oinarrizkotik eta dala herri mugimenduen konfigurazio hori azaltzetik hasiko naz, guk ikusi duguna da batez be Euskal Herrian gizarte mugimenduk geruza askotan antolatzen direla. Badago ohikoan oso aktiboa dan eta jende kopuru talde txiki batek osatzen daren muin bat, gero badago horren bueltan biltzen dan implikazio txikiagoa daukan jende multzo bat edo talde bat, eta gero 3. eta 4. geruza batzuetan antolatuta egonez arren, parte hartze puntualan bidez mugimendu horrekiko orbita edo osatzen dabenak, ezta? Hor geruza horietan nolabait konpromiso eta dedikazio maila ezberdinak uztartzen di, eta beti ez da erraza izaten hori uztarketa hori egitea, ez? Hori izango litzateke topatzen dugun lehenengo herri mugimenduen konfigurazioan agertzen den lehenengo zailtasunetako bat, gainditu beharreko zailtasunetako bat, baina ez da bakarra, ez? Loreak aipatu da emogun, errelebo faltan abe, asko azpimarratzen den zailtasun bat dalako, ez? Gizarte mugimendu asko esaten dabe, gazten presentzia ahul bat sentitzen dabela beraien mugimenduetan, eta nolabait horre pizten daukezka bat gizarte mugimenduen errelebo tradizional horren inguruan, ez? Kasu horretan mugimendu feminista badirudi salbuespen bat dala, mugimendu feministan lortzen ari delako neska gazteekin alako trantsizio natural bat egitea, ezta? Eta gero beste alde batetik aipatu dan gazte mugimenduak nola, ez? Salbuespen izango litzateke zentzu horretan. Konfigurazioari lotuta agertzen den beste tentzio gune nagusi bat profesionaltasunaren auziari lotuta agertzen da. Liberatu eta profesionalen presentzia areagotuz doa herri mugimenduetan eta baita be egitasmo zehatzak dinamizatzeko aditu eta enpresetara jotzea, ez? Eta nolabait kontratu horiek egiteak badakars arriskuak eta badakars bebai bere aukerak, ez? Aukeren hartin guk identifikatu ditugu, hainbat proiektu bideragarri bihurtzen edo bermatzen dabela, halako kanpo dinamizazio eta liberazio edo profesionaltasun batek, eta era berin bebai prozesuetan parte hartzen daben, danen arteko botere harremanak orekatzea be ekartzen dabela, ez, askotan. Naiz eta paradogikoa dirudin, liberatu eta profesionalei buruz hitz egiten dugunin botere harremanak orekatzeana, bai ikusi dugu kasu askotan hori ekarri aldabela, ez? Eta arriskuei dagokionin bai ikusi dugu, profesionalizazioak nolabait borondatezko konpromiso dinamika bera arriskuan jarri aldabela eta baita be mugimenduen autonomia bera, ez? Ahuldu aldaben kontu bat dela, edo alan sentitzen da behintzat herri mugimenduetan. Gero ikusi duguna da gizarte mugimenduetan geroz eta gehiago begiratzen zaiela etxe barruko talde dinamikei, eta begiratu esaten dugunin zaindu esan nahi dugu. Zentzu horretan beste behin be mugimendu feminista referentzia asko sujetu modun agertzen da, mugimendu feministak eskarmentu handixe daukelako, genero desorekak biztarazi, metodologia parte hartzaileak aplikatu eta botere harremanak apur bat desartikulatzen edo ahultzen, ezta?
eta egia da mugimendu feminista zentzu honetan erreferentzizko mugimendu bezala agertzen dela, baina oro har mugimendu feministan intzidentzia handixe da gainontzeko gaietan murgilduta dabiltzan mugimenduentzat, ezta? Gero elkarten izareari dagokionez bebai ikusi dugu epelagurreko ikuspegia gaientzen ari dela gaur egun. Igual tradizionalki egondan ikuspegi estrategiko eta epeluzera begiratzeko joera hori ahultzen da bilela eta gehiago epelaburreko ekintzek eta egitasmoek markatzen da bela gaur eguneko gizarte mugimenduen jarduna. Eta zentzu horretan esan beharko genuen militantzia eredua berkonfiguratzen da bilela, pixkat 3 ezaugarri azpimarratuko dunkez, aipatu dotxua zenak, dala epeetan mugatutako militantzia bat dala, ekintzen inguruan gauzatzen dana eta konpromiso maila ezberdinak uztartzeko aukera ematen duena, ez? Pixkat, gure ustez horiek dira ezaugarri nagusiak identifikatu dugu zen abintzet. Gero zubigintza aipatu dut ikerketa honetan izan dela azterketa aztergai nagusietako bat, eta egia da, azterturiko herri eta leku guztietan topatu dugu zela mugimenduen arteko elkarlan dinamikak, ezta? Eragileek oso modu baikorrean baloratzen dotxue elkarlan dinamika hoiek, naiz eta beti ez izan beraiek nahiko luketen bezain sakonak edota ugariak. Elkarguneak oro har aberasgarritzat joten di, bata bestean berri izateko, gerturatzeko dinamikak errealitateak elkarrengana, aurre iritziak gainditzeko, konplizitateak sortzeko, baina danan gainetik agertzen dana da indarrak batzeko, ezta? Nolabait errealitatea eraldatzeko, elkartu beharran ideia hori bai agertzen da presentzia askokin. Ikusi dugunez, alor berin dabizen herri mugimenduen arten elkarlanak edo zubiak eraikitzeko dinamika hori ohikoa da, eta zeozer puntualagoa, baina gaiak edo borroka eremuak ezberdinak dizenin, ezta? Eta horrek nolabait, harreman horien bidez guk bai ikusten dugu, errealago bihurtzen dabiela aurre ikusi gabeko politika bat egiteana, ez? Eta hori badala asko apreziatzen dan kontu bat herri mugimenduetan. Gero ikusi duguna da zubigintza horretan, mugimendutan orbanakoen posizioa anizkoitza gakoa dela, aliantza horiek sortzerako ordun, ez? Badaude pertsona batzuk, aldi berein mugimendu askotako kide dizenak, edota erakundetako ordezkari dizenak, edota elkartetako langile, eta nolabait posizio edo esperientzia multiple horrek asko laguntzen dau, herri mugimenduen arteko errealitatea gerturatzen eta elkarlana gauzatzen, ezta? Eta gero bebai, eraberin ikusten da baliotsua dela bebai, elkarren arteko desadostasunak lehuntzea aldera. Ez da bakarrik positiboan indarrak batzeko, baizik eta elkarren artean egon aldin urruntze horiek gerturatzeko balio da bela zubigintzak. Aldiz, bai ikusten dana da, zubigintza horrek mugimenduen eta erakundeen praktikak ezberdintzeko zailtasunak areagotzen dotxula, edota mugimenduen autonomian kontrabe etorri aldala askotan, ezta? Eta elkarlana egon badagoen arren, beti ez da erraza. Eta hori aitortzen dabe. Eta zentzu horretan, gatazka eta tentsioape agertzen di. Eta gatazkei aurre egiterako ordun identifikatu duguna da, badaudela erantzun batzuk baliogarri zaizkienak herri mugimenduei, ezta? Eta hor, oinarrietara jotzea edo oinarrizko adostasun komunetara jotzea izaten da estrategia erabiliena, eta gero bebai unean uneko baldintzetara moldatzen jakitea, ez? Egoera irakurten jakitea eta aniztasuna errespetatzea, partaideen arteko horizontaltasuna lantzea eta hori zaintzea, eta bebai mugimendu bakoitzan helburuak berpentsatzea etengabe, ezta? Hori izango litzateke bebai gatazka horrek arintzeko erabiltzen dizen estrategiak, eta kasu batzuetan baita be kanpo dinamizazioa agertzen da lagungarri bezala elkarren arteko tentsio horrek arintzeko.
Erakundeekin harremana, Loreak esan dabe mogun, mugimendu eta erakundeen arteko harremana errealitate bat da gaur egunin. Hor guk saren mapa bat egin genuen herri mugimenduen harreman dinamikak aztertu eta gero, eta erdigunean dagoena Gipuzkoa mailan egin genuenean behintzat, Gipuzkoako diputazioa zan, horrek dena esaten du, ez? Zenbaterainoko hartu emana daukagun gaur egunin herri mugimenduetan erakundeekin, askotan hartu eman ekonomikoa izaten da, eta beste batzuetan elkarlana estuagoa izaten da. Baina nolabait harremana egote horrek ez da nahi izan beti hurbiltasunezko edo aliantzasko harreman batei buruz gabiltzanik, ezta? Hor guk ikerketan bertan kontinuum hitza erabiltzen dugu apur bat harreman hori deskribatzeko. Alde batetik badaudelako elkarlan estua daukaten herri eragileak, eta hori bereziki arlo feministan eta kultura artekotasunan esparruan ikusten da elkarlan estuago hori, baina beste alde batetik badagoelako bai harreman gatazkatsuago daukaten mugimenduak, ez? Eta hor bai agertzen da sozioekologiari lotutako mugimenduak, ez? Askotan hori tentsio handiagoaz bizidan harremana dalako. Erakunde eta herri mugimenduen arteko harreman horretan, eragina daukaten hainbat elementu identifikatu douz, alde batetik alderdien ideologia, beste alde batetik pertsonen jarrerak, eta pertsonak esaten dugu zenin ordezkari politikoen edo teknikarien jarrera hoiei buruz ari gara. Gero, beste alde batetik badauka zerikusia bai erakunde mailak, ikusi dugulako maila lokaleko erakundeek gertutasun handiagoa daukatela oro har herri mugimenduekiko, eta gero bai mugimenduaren gaiak edo borroka esparruak badauka zerikusia handia, ez? Eta hor ikusi dugu erakundeak oro har errezago inplikatzen direla genero berdintasunarekin lotutako gaiekin, eta aldiz zailagoa dela migrazioari lotutako arazoetan inplikatzea erakundeak, edo eta urrunago bai sozioekologiari lotutako gatazka horietan, ezta? Erakundeekin hartu emana aztertu dugunin, tentsio nagusi bat identifikatu dugu, dala erritmoen talka, eta horrek bi noranzkotan eragiten dau. Alde batetik erakundeek ez dotxuelako herri mugimenduen eta parte hartze herritarren ritmoak errespetatzen, sarritan beste tempus batzutan mugitzen dira, helburuak gain hartzen dotze gainera erritmo horiei, eta hor sortzen dira gatazka ugari. Baina baita be, ikusi duguna da, azkartze horrekin batera, nolabait erakundeen burokratizazioak, arkitektura administratibo guztiak eta zurruntasunak, herri ekimenen moteltze bat ekarten da bela askotan, ezta? Eta horren aurrin, badaude herri ekimenak autogestiora jo dutenak, eta hor bereziki, gazteei lotutako mugimenduak agertzen dira. Gero Loreak aipatu da mogun, beste kontu garrantzitsua da bai aniztasunaren gaia. Aniztasuna gaurkoz mugimenduen lehen gai eta lema dela esaten dugu guk, etengabeko lanketa ere bai, eta gehiago edo gutxiago denak daude nolabait alegin horretan sartuta, ezta? Herri mugimendu guztien kezka edo agendan dagoen gai bat da. Eta aniztasuna hitz egiten danin, badaude utzuneak, aipatu dan utzune hori dago, aniztasuna bereziki anistasunari buruz galdetu, eta migrazioa etniaz eta jatorri kulturalari buruz hitz egiten dotzuelako herri mugimenduek, eta aldiz bestelako aldagaiak, izen aldana sexualitatea, ideologia, erlijioa, hizkuntza, gelditzen dira pixkat bigarren maila baten. Gure ikerketan, zehazki, klasea eta anistasun funtzionalan aldagaiak izendi gitxien agertu direnak anistasunari buruz galdetu dugunin, ez? Eta anistasuna eta anistasunaren ideia honek edo ulerkera honek guk bai uste dugu nolabait hemengoak eta kanpokoak, gu eta besteak dikotomiak iraunaraztea ekarri da bela, ikerketan agertu da mogun, gure hiztegian oso sartuta dagoen banaketak di oraindik, ezta? Migratzaien parte hartze mugez hitz egiten dugunin, herri mugimenduekin
hainbat oztopo agertzen dira, eta hor aipatzen da alde batetik migratzaien joan etorriak edo leku aldatzeak, oztopo bezala gizarte mugimenduetan parte hartzeko, baita be lan baldintzak kaskarrak, askotan lan prekarioagoak egiten dotxuelako, edo eta denbora libre gutxiago daukaten lanetan aritzen direlako, eta bebai zaintze sare txikiago bat eukitzeak nolabait lotuago mantentzen dituela bebai zaintza lanetara, eta horrek oztopatzen da bela gure parte hartze, emigratuen parte hartze politikoa, ezta? Halan dabe guk bai ikusi duguna da, migratzaien parte hartzean muga ez dala horren beste haiek euren artin antolatu nahi da benin, edo horrez direla agertzen hainbeste oztopo, baizik eta oztopo horiek agertzen direla mugimendu mistoetan parte hartu nahi da benin, eta bereziki kristalesko sabaia feminismoan oso erabiliadan kontzeptu hori, bai ikusi dugu, gure mugimenduetan be badagoela alako kristalesko sabai bat etorkinekin nolabait boteregunetan edo erabakigunetan ez daudelako gaur-gaurkoz parte hartzen, ezta? Mugimendu mistoetan. Ez daude ez koordinazio egunetan, ez zuzendaritza postuetan, eta orduan hor bai azalaratzen dira aipatu dugu zen arazo horiek, ezta? Eta kulturartekotasuna hitzetik hortzera badarabilgu be, ikusi duguna da paradigma hori nolabait asistentzialismotik eraikitzeko eta aniztasuna folklorizatzeko arriskua be hortxe dagoela. Izan be, migratzaileen parte hartze soziopolitikoa askotan, esperientzialera mugatzen da, beraien testigantzak ematera mugatzen da, eta oso gutxitan tratatzen duguz aditu gixan, ezta? Jakin dakiguna asko badirela. Eta oro har guk identifikatu duguna da, krisi testu inguru honetan Euskal Herriko herrigintza aktibo mantentzen dela, osasuntsu agertzen dela, eta jendea mobilizatzeko eta instituzioak astintzeko modu berriak planteatzen dabiltzala, naiz eta askotan kostatzeakun ikustea hori, eta bai ikusi duguna da, pandemiak nolabait, aurretik agertutako oztopo edo zailtasun batzuen areagotzea ekarri dabela herri mugimenduetan, eta krisiak nolabait bai joduela gogor mugimendu horretan, ez? Ez naz hartuko hainbeste pandemiak zer ekarri daben, baina bai pare bat aipamen egin nahiko neukez, esan behar dalako, neurri berezi baten pandemiak herri mugimenduen jarduera guztiz aldatu ala, kale presentzia da herri mugimenduen jarduteko eremu ohikoena, eta nolabait pandemiari aurre egiteko hartutako neurriek kale presentzia horren mosketa handi bat ekarri ben edo mugatzea handi bat, eta ondorioz bestelako komunikazio bideak agertu zin, eta hor, elkartze virtualen eta eragite virtualen gai hori areagotu egin zan, ezta? Era berin, esan behar da, pandemiak bultzatuta, egoera berria, mugimendu berriak sortu zirela herri eta oso askotan, elkartasun eta zaintza sare ugari aktibatu zirelako garai horretan, eta zentzu horretan guk bai esaten duguna da, pandemian eragina ezin dela norabide bakarrean ulertu, hau da, ez zuela bakarrik desaktibazioa ekarri, desaktibazioa ezala aktibazioa be bultzatu zuelako, eta era berian aipagarria da baita pandemiak ekarri bazen ondorio positiboak herri mugimenduetan, guk identifikatu dugunan arabera, diskurtsoarekiko adostasun gehiago edo talde atxikimendu edo talde lotura emozional hori haunditu egin baitzen pandemian bertan, ez? Esan ginke trinkotu egin zirela herri mugimenduak, bestelako gabezia guzti horren aurrean. Eta erronkak baditut, baina nik uste dut horrek interesgarriagoa direla danon artin eztabaidan xetzea, eta Marinari mogotzatik. Ez daki denboraz zemoz gabiltzan? Bale. Nik, kokapen orokor honetatik egia da ni gainera ikerketara beranduago sartu nintzela, edo
geroago heldu nintzen eta bueno, ez, bazterketa eta lan orokor horretatik jasi ginen, ez, apur bat, bueno, hausnarketa batzuk edo gogoeta batzuk abiatzen eta pixkat, bueno, horren zertzelada batzuk ekarriko ditut. Baina nahiko labur. Eta bueno, Ainarak aipatutako hainbat kontuetan, bueno, igual apur bat gehiago sakondu edo bueno. Azken finean, ez, justo Ainara ikapatzen zuen kristalesko sabai hori, ez, aipatu da baita ere prekarietatea, ez, nolabait, badaudela faktore estruktural batzuk, oztopo gisa, ez, funtzionatzen dutenak, hitz egiten dugunean bai parte hartzearen inguruan, eta parte hartzearekin batera herritartasunaren inguruan ere bai, ez? Horren inguruan pixkat hitz egin nahiko nuke, ez? Nor parte hartu dezake, nor sentitzen da proiektu baten parte, zeren arabera, nor da herritarra, ez? Nor kontsideratzen dugu ere bai herritar. Eta bueno, horren atzean hori ze faktore, ze baldintza, ze ezaugarri, eta bereziki tentsioetan jarriko dut azpimarra, apur bat horrek ere markatzen ditulako tentsio horretatik, bueno, tentsio ez zerbait negatibo bezala, azken finean, bueno, nik ulertze dut ere, gatazka eta tentsioa badela etengabe mugimenduan mantentzen gaituen zerbait, ez? Eta eri bagara gizarte mugimenduei buruz hitz egiten, mugimenduan egon behar gara, ez? Eta hori beti gatazkatik eta tentsiotik dator. Orduan, bueno, beraz, parte hartzeari buruz hitz egiten dugunean, bueno, ez, kontutan hartu behar ditugu hori, faktore struktural horiek, ez, faktore materialak ere deitzen zaie, eta hemen erabat hitz egin dezakegu, hori ez gure bizitzak. Nola daude egituratuta, nolakoak dira, ze nolako erritmoetan bizi gara, ze nolako prekarietate mailan bizi gara, ez, lan prekarietateari erabat lotuta dago, prekarietateak badakigu, ez, emakume aurpegia dauka bereziki, emakume etorkina bereziki, ez, ordutegi amaigabekin, ez, adibidez, pentsa dezagun, etxeko langile egoiliar baten testu inguruan, ez, beraien egun libre bakarra igandea da, eta hori da militantziarako dagoen esparru guztia, ez, eta bueno, ez, horrek bai ala bai muga batzuk ekartzen ditu, ez, lan bat baino gehiago izan behar izatea, bueno, traba burokratikoak, ez, etengabeko ilarak, etengabeko itxaroteak, nolabait ez gure eguneroko bizitza bizirautean oinarritzen baldin bada, horrek bai ala bai, badauka ekartzen du oztopo nabarmena, ez? Parte hartzean aritu alizateko. Hemen baita ere, bueno, aipatuko nuke, ez, lehen Loreak esandako hiruki gatazkatsuaren ideia horri, ez, gainera, lan ordainduaren prekarietate horri, gehitu behartzaio, lan ez ordaindu guztiak, ez, bizitza sostengatzeko lan hoie guztiak. Eta Hego Euskal Herriko testuinguruan bereziki, ez, eredu familista bat daukagu, zeinetan, hori, zaintzari lotako zerbitzuak oso eskasak diren, eta ulertzen da, ez, politikoki ulertzen da, edo politikagintza egitean, familia dela lehenengo agentea, eta familiatik kubritu behar direla lan guzti horiek, ez? Eta familia bakoitzak ikusi behar du, nola antolatzen duen, eta sarri, familiako emakumeak dira lan horiek asumitu behar dituztenak, edo askotan, ez, erabiltzen den externalizazioa, oso lan baldintza prekarioetan, ez? Bueno, hauek izango ziren, nolabait faktore struktural horiek, gehiago aipatu daitezke, baina, bueno, labur azaldu nahi ditut, ez? Eta gero daude, barne faktoreak, faktore kulturalak ere bai alditugunak deitu, ez? Eta hau oso lotuta dago, gizarte mugimenduen edo herri mugimenduaren egiteko erekin, pentsatzeko formekin, kosmobizioarekin, inkluso nahi badugu, ez? Ez dakit lagundu dezaketenak edo kontrakoa, ez, oztopo bilakatu daitezkenak, ez, nola ulertzen dugun, ez, hitz egiten badugu militantziaz edo aktivismoaz, beste batzuk bolondrez lanei buruz ere hitz egiten dute, horrek esaten digu oso argi, ez, horren atzean zenolako ideia daukagun eta
eta bar, ez? Zeri ematen diogun garrantzia, zeintzuk dira lehentasunak, zeintzuk dira, ez dakit, ez? Ikusgarriak diren lanak eta balioan jartzen direnak, zeintzuk dira sukalde lanak, ikusezinak direnak, nor dago non, ez? Horri aldiogu, ez? Horri lotzen zaio, gure kultura mende baldarra ere bai, ez? Hori, gauzak azkar egin nahi izatea, Elena aipatezan, ez? Begirada labur hori, ez? Epe laburreko begirada, ez dakit, ez? Proiektuetan edo egiten ditugun ekimenetan, kuantitatiboari ematea garrantzi handiagoa eta zerren beste prozesuari, kualitatiboari, ez? Zer lortu dugu, zer nertzen dugu, zenbat pertsona etorri dira, edo horratzean egon den prozesu guztia, norekin egin dugu, nola, eta barrez. Horre guztiak, ez, sortzen ditu, baita ere, oztopoak, ez? Eta nolabait, ikusten talde izan, ez, askotan kultura maskulinizatu, ikuspegi mendebaldarra eta baita ere oso kultura maskulinizatua, ez, arrazoiari ematen diona garrantzi oso handia, ez, egiten ditugun txosten politiko guzti horiek, ez, baina aldiz, hori, ez, nola harremantzen gara, ez dakit, ez, gure arteko loturak indartzen ditugun, komunitatea bera indartzen ari garen ala ez, edo ari gara gauza batzuk alde harrikatzen, baina gero bakoitza itzultzen da bere espaziora eta hor konpon, ez, gure bizitzekin eta ditugun arazoekin, ez. Eta guzti horrek, ez, ikusten bada nire beharrak, nire interesak, nire lehentasunak ez daudela hor presente, ez, nahi sentituko eroso edo ez da nire tokia izango, ez, eta horrek ere eragina dauka guzti honetan. Hala ere, bai ekarri nahiko nuke estrategia batzuk, ez, batez ere, hori, ez, etxeko eta zaintza lanak eta militantzia edo parte hartzea uztartzeraukan, nik ikusi ditudanak, ez, erabiltzen direnak. Hemen bereziki, batzuk aipatu ditut, noski, familia asko erabiltzen da, amonak askotan erabiltzen den komodina da, ez, umeak ditugunean, asanblada batera joan alizateko, externalizazioa ere bai erabiltzen da, ez, beste emakume bat kontratatzen dugunean kontratua egiten badiogu, ez, lan guzti hauek burutzeko, hau batez ere, ez, askotan azpimarratu dugu bikote heterosexualen testu inguruan, ez, askotan gatazka ekiditeko ere, bai nor geratzen da, nor doa asanbladara, ez, burrukan ibili beharrean, formula hau erabili izan da. Zerbitzu publikoen gabezien aurrean ere, ez, nagusien zaintzaren testu inguruan, erabiltzen da estrategia da, naiz eta, askotan, ez, herri mugimenduko kideen partetik behintza, kontraesana eta gatazka dago oso presente. Eta gero komunitatea ere bai, ez, agertzen da, batez ere familia eredu ez tradizionaletan pentsatzen badugu, ama guraso bakarrak adibidez, ez, beraientzako ezinbestekoa da lagun sare sendo bat eukitzea, bai izan, zaintzari dagokionez laguntza izateko, laguntza ekonomikoa, laguntza afektiboa, eta barrez. Eta gero, mugimenduetatik batzutan estrategia batzuk erabiltzen dira, ez, izan ekimenetan jartzen dugunean haurtzaindegi zerbitzua. Edo zaintzagune komunitarioak osatzen ditugunean. Eta hauek aipatzen dira eta positiboki baloratzen dira, baina oso epelaburrekoak dira, ere bai, ez? Oso puntualak, orduan karo, zuk zure eguneroko antolatu behar baduzu dituzun daukasunarekin, ezin duzu kontatu olako espazioekin, ez? Eta horregatik, askotan lagungarri bai, baina hankamotz. Ez ditugu ere nolabait inkorporatzen gure eguneroko praktikaren barruan, ez? Eta batez ere azpimarratu dira, oso baliagarriak direla umeekin, ez? Ja nagusien testu inguruan pentsatzen badugu eta, ez, hor beste espezializazio bat gutxienez ez behar da, ez? Pentsa ezagun pertsona bat Alzheimerra daukana, igual edozein pertsona ezin da geratu berarekin, edo, ez? Mugak. Eta hor azpimarratzen da, batez ere, zerbitzu publikoen defentsa bat egiten da, ez? Eta ikusten dena da askotan, emakumeak desagertzen direla eremu politikotik, ez? Nagusien zaintza asumitu behar denean, ez? Eta
herritartasunaz, ez? Guzti honek ere hitz egiten dugu, hori. Parte hartzearen eredua oso lotuta dago, herritartasune ereduari, ez? Hemen baita ere herritartasuna ulertzeko bi dimentsio daude edo, ez, topatu ditugu alde batetik egongo litzateke herritartasunaren dimentsio objektiboago bat, hau ere balen esan dudan estruktural horri ere lotze zaio, ez? Ze baldintzak daude herritarri izateko, ez? Edo ze baldintza jartzen ditugu edo jartzen dituzte kontsideratzeko pertsona bat herritarra ala ez, eskubideen jabe izango dena. Hau, gara ezberdinetan aldatu izan da, ez? Batzutan izan da bai ala bai jabetza, beste batzutan lan enplegu formal bat izatea, familiaren ez dakit, dirua ekartzen duen gizon hori, ez? Hauek izango ziren, ez? Dimentsio objektiboa. Zeren arabera lortzen dituzun herritartasun eskubideak. Eta gero bestalde batetik egongo litzateke dimentsio subjektiboago bat, ez? Eta gizarte mugimenduak batez ere galdetu genien, ez? Herritartasunaren inguruan, zer ulertzen duzue zuek herritartasunaren inguruan, zer da herritartasuna, zuentzako zer da herritar ona, zein da herritarra, ez? Eta, bueno, hemen ere bai tentsioak, ez? Ikusiko dugu. Egia da gizarte mugimenduek bereziki jartzen dutela fokoa dimentsio subjektiboan, dimentsio subjektiboa dago gehiago lotuta identitatearekin, ez? Hau da, bale, herritartasun objektiboa da, lortzen ditudan, lortzen dudan errekonozimendua, nana daukadan ala ez, bozkatzeko eskubidea daukadan ala ez, dena delakoa ez, baina subjektibo izango litzateke hori ez, ni sentitzen naiz estatu bateko herritar edo ez, beste sentimendu, nazio sentimendu bat daukat adibidez, edo implikatuanago komunitate honetan ala ez, nolabait, beste elementu batzuk ere ekartzen dituzte, ez? Herritar on bat beraientzat da, komunitatean implikatuta dagoen pertsona bat adibidez, ez? Eta ez dauka horren beste zerikusirik paperekin edo dena delakoa, ez? Hemen ere tentsioa, eta ez da bai da, ze batzuetak ez dute, ja, klaro, baina zuk ezin diozu pertsona bati eskatu parte hartzeko, oinarrizko eskubide horiek ez baldin baditu bermatuta, ez? Orduan, abiatu behar gara, hasieratik ez guztiok baldintza berdinetatik, porque gaur egun ez gara abiatzen, ez? Eta hor badago eztabaida, ez? Ze balio jarri edo bai, ze balio jarriko dizkigun herritartasun horri. Orduan bai ikusten zan diskurtso bat, ez? Unibertsaltasunaren aldekoa edo, ez? Goazen bermatzera guztioi, ez? Herritartasuna eta bai ulertzen zan herritartasuna zerbait praktiko bezala, hau da, hemen bizidan pertsonari, ez? Edo bizi proiektua Euskal Herrian daukan pertsonari, pues hori da guretzako herritarra eta jazta, ez? Hori da oinarria, herritarra izateko. Eta gero, behin, ez, oinarri hori daukagula eskubideak bermatuta daudela, orduan ja hitz egin dezakegu parte hartzeaz edo hizkuntzaz, ez? Hau ere bazen beste afera bat, tentsioak sortzen dituena, ez? Hori, euskara guzti honetan, ez, non kokatzen da hizkuntza eta non kokatzen da euskara, ez? Herritartasuna ikuspegi objektibo horretatik begiratzen badiogu, ez? Herritarra izateko eta nazionalitate espainola edo frantsesa lortzeko, hor, ez? Naziotasun bakarra dago eta hizkuntza bakarra dago, ez? Hau da, hori, nazionalitate espainola lortzeko, nik bai ala bai, espainola jakin behar dut. Euskara, ez dit lagunduko bide horretan, ez? Inondik inora, eta orduan badaude traba erreal batzuk, ez? Orduan, gure testuinguruan Euskal Herrian bilakatzen da afera gatazkatsu, ez? Nola sustatu euskara, nola egin, ez? Hurbiltzeko euskarari eta euskara izateko harrera hizkuntza desabantaila batean kokatzen denean, nola baita edo ez duena begirada oso praktiko hutsetik zer aportatuko dizu, ez? Edo etorri berri den pertsona bati zer aportatuko dio. Euskara, da horri ikusten zanez, batzuk esaten zuten, bueno,
herri euskaldunetan edo oso euskaldunak diren herrietan bada komunitatearen parte izateko modu bat, ez? Praktikoki, ez, hitz egiteko, komunikatzeko behar duzu, ez? Iritsiko zara beste eremu batzuetara euskaraz baldin badakizu, ez? Gazteleraz ezarena iritsiko. Baina, bueno, pues errealitatea igual ezberdina da, gaztelera hegemoniko egia den eremuetan, ez? Nun, adibidez batzuk esate zuten Nafarroaren kasuan, claro, eske guk etorri berri esaten diegu kokatzeko afera politiko baten, ez? Afera gatazkatsu baten, osea, ez? Nolabai gatazka baten aurrean posizionatu zaitez. Ez? Esate zuten, jo, eske hau ezin diogu ere eskatu, ez? Azkenean, Nafar batentzat egunero euskara egitea bada autu politiko bat, bada, ez da zerbait erreza, ere, ez? Orduan, bueno, badago eztabaida potentea horrez, batez ere hizkuntzaren afera, testuinguru anitz, ez? Eta subjektu anitzen herri mugimenduen elkarlanerako zera hontan, bada kontu garrantzitsua. Eta amaitzeko, besterik gabe, nartzen egon ginen ere bai, susurlarien kontuarekin, ez? Gero eta gehiago, gizarte mugimenduetan zabaltzen ari den praktika bada, susurlariena, eta nolabait, bermatu duena, ezberdinen arteko elkarlana edo topaketa, behintzat, euskarari uko egin gabe, ez? Naiz eta, hemen ere mugak, baita ere ulertzen da, susurlariena, dela oso praktika, gaur aurrera eraman dezakeguna, baina ez dakit estrategikoa den, ez? Beti susurlariena erabiltzea, ez? Mugak dituelako, askotan erabiltzen dugu susurlariak aurre ikusten, euskaldunak izango garela gehiengoa, ez? Hemen, salaren erdia baino gehiago, ez baldin badaki, eukiko ditugu 50 pertsona hor, ez? Eta horrek komunikazioa estopatzen du, ez? Askotan, ez dakit, ez? Salbuespena denean, erabili daiteke, ez? Salbuespena denean pertsona batek ez jakitea euskara, baina ez denean hori, komplikatzen da, ez? Hor, haseira erabiltzen ere, hiltzulpengintza zerbitzua, automatikoa azken ekimen askotan, izan Durangoko topaketa feministak, izan esamatasunak jardunaldiak, ez? Orain hemen zuek zabetela. Eta horrek ere, horrek funtzionatzen du, baina baditu bere mugak, dirua behar duzulako, katxarritoak lortzeko, behar dituzulako itzultzaileak, arazo teknikoak ekartzen dituzte askotan, beti ezin dugu ordaindu, ez, dirua muga bada, eta orduan zer egiten dugu dirurik ez daukagunean, pertsona bati aldio egun modu puntual batean eskatu, aizu itzuli asanblada bat, baina karo, 5 ordu egon behar bada hor, dalekete pego, itzultzen, pertsona horri ere ordaindu beharko zaio, noiz bait, ez, edo mugak badituela, ez? Eta garrantzitsua dela ere, euskarari ematea balio politikoa nolabait, ez? Eta ezin du kendu, ezin da dana konpondu susurlariekin, ez? Jarraitu gizarte mugimenduek badaukatela zeregin handi bat, euskararen defentsan eta aldarrikatzen, ez? Euskara izan behar dela doakoa mundu guztiarentzat, ez? Behintzat nahi baldin badugu, hizkuntzaren euskara erdigunean egotea, ez? Bestela oso zaila izango da, eta hortik igual alda eskatu konpromisoa euskara ikasteko jendeari, baina beti ere horretarako baldintzak baldin badaude, ez? Orduan, hor utziko dut. Eskerrik asko. Eta Ainara oso interesgarria, uste ikutu dituzuela txapela, marko, oinarria, edo lurra, edo zerua jarri dezutela, ez da? Irikiko dugu galderak egiteko txandatxo bat, 10 minutu. Han bat? Oirati, pasako duzu horrean.
mugimendu bat jarraituko badu, mantenduko bada, arau batzuk beharko ditu bere baitan. Ez dakite nik ez bat ere argi ikusi, bi klasetako gaulezke, dituenak eta ez dituenak noski, baina ez bat ere argi ikusi zemaiteino hori kontuan hartzen dan. Barne araudi bat nor izango da zuzendari, nor izango da ez dakiz zer, langile, barne araudi bat beharko luke hori realizateko, noski, praktikak ematen du, ez da beharrezkoa, derrigorrezkoa. Eta gero dau, mugimendu horrek besteekiko euki dezazken konpromisoak betetzeko. Legearekiko, beste mugimendu, beste persona, beste entidadekin harremana izateko. Zemaitaino da hori, zemaitaino aurrikusi da hori, zemaitaino landu da hori, zer da hortaz? Ez dakit, ulertu dan? Ez, berrepikaukoet, alie, mugimenduan mantenuko bada, bizi behar du, noski, bere persona. Baina, bizitzeko behar die arau batzuk elkarrekin nola biziko dira. Arau idatziak, izan ezke ahozkoak, izan ezke idatziak, eskuzkoak, baina baita ere arauak, barne araudi bat gutxieneko esango nukenik. Baina ez da barne araudia bakarrik. Beste batzuk harremanak nola dauzkan, hor ere beharko du. Entidade batea jun behar badu zerbait izatea, nolabait adierazi beharko dio, ez da movimentu soziala beste gabe. Ez dakit hori, zenbaiteaino daun araututa, zenbaiteaino daun realidadean importantzia ematen zaion, ez zaion, hoi da nire galdera. Ez dakit ondo ulertu dugun, baina, bai, oroar, mugimendu guk ikertu dugu zen mugimendu danek arauak baino egitura hori badaukate definitua, nik esango nahan, eta hain handi baten lehen esan dugun geruzen antolaketa modu hori izango litzateke horren isletako bat, ez? Argi daukate badagoela muin bat, nortzuk dauden muin horretan, muin horren funtzioa zeintzu izen, eta baita be, osteko geruzak zertarako baliatu nahi dotxuen nork parte hartzen duen, eta zein dan euren ekarpenan hori, orduan, barne mailako arau horiek idatzita edo idatzi gabe gehienetan egoten direnak nahiko definituta daudela esango neukenik. Gero egia da, geroz eta gehiago direla araudi ofizialen baitan aktibatzen din mugimenduak eta nolabait elkarte bihurtzen diren mugimenduak eta ja nolabait autogestioa eta autonomian horretatik urrats administratibo hori egiten dutenak eta hor ja bai, bueno, pixkat bai topatu dugu bereziki feminismoan eta kulturartekotasunan eremu horretan geroz eta elkarte gehiago direla elkarte izaerak hartzen dotsuenak eta araudi administratiboen baitan sartzen direnak. Egia da, bigarren mailan gelditzen direla gero beraien estatutuak eta beraien kontuak eta gero gauza badala ofizialki zer eskatzen dan eta beste badala nola antolatzen diren eta beraiek horren aurrean zer jardun egiten da benez. Baina nolabait bai horri ikusi da badagoela hartu eman handiago bat erakundeekin urratz hori emondaben mugimenduen hartin, ez? Nolabait horrek ja lotura bat eskatzen dielako, errastasunak bai, esango negan, bai baimenak eskatzerako ordun, bai diru laguntzak eskatzerako ordun, bai interlokuzioa errazago izaterako ordun. Baina, bueno, oro har esango negan momentu honetan danetarik dagoela, sartu direnak arau administratibo horietan edo ofizialtasun horretan, eta ez daudenak, eta batzuentzako bada eztabaidagai, eta beste batzuentzako ez. Hor danetariko realitateekin topatu gara, ez dakit hori basan galdera zehatza, Argi dago. Beste puntua etorri zait hor aiala guain esaten? Igual pasa mikrofonoa demokratizatu ingo gitza, beste inor galdera nahi badu egin. Demokratizatzeko pixkat, eta arte asko ez daukagulako. Bai, egunon, zera loreak astapenean niretzat oso garrantzitsua den eta ideia bat bota duzu, alegia
desboteretze edo desjabetza egoera batetatik sortzen dela eta herri mugimendua. Eta bura etorri zait lotura egitea errezibitu ginituelarik zapatistak Euskal Herrian duela garai, hilabete batzu, urte gutxi. Azaldu ziuten zein zen beren komunitateen eta funtzionamendua. Eta alegia bertan herri mugimendurik ez da. Zeren ez dago separaziorik administrazioa eta herriaren artean. Alegia herria da, bere burua administratzen duena. Eta zentzu horretan, galdetu nahi nuen, ea ikerketa hauek egin dituzuelarik herri mugimenduarekin, hain zuzen, ea galdegin diezuen beren existentziaren jatorriaren arrazoiei buruz. Lotuz pixkat horrekin, azken finean desjabetze eta desboteretze egoera batetatik datozela ez, eta ikerketan berean horri buruz gogoetarik baden edo. Ez dakit propio alako galderarik zegoen planteatuta, egia esan ez dakit. Esango nuke ezetz. Arrazoia, zergatik sortu da mugimendu hau, edo zergatik elkarte hau, edo dena dauka, nik uste ez zegoela propio alako galderarik, baina, nik bai uste dudala, ikertu ditugun lau mugimendu nagusi horiek, euskarari eta euskalagintzari lotutakoa, migrazioak, antiarrazakeria, feminismoa eta sozioekologia, edo deitu dezakeguna. Lau horiek bai direla mugimenduak, sortu direnak gabezi edo desjabetze batetatik, sortu dira borrokatzeko eta gaur egun ez dakit, zapalkuntza egoera bati aurre egiteko jaioak izan direla, arrazoi ezberdinengatik, eta esango nuke gero eta gehiago hori lehen aipatzen genuen borrokan izkoitza, subjektuan izkoitza, gero eta gehiago mugimendu horiek ez dira modu estanko batean ulertzen, edo beraien jarduna ez da modu estankoa, esan nahi dut nire eremuan, nirean, eta ez dago elkar begiratzerik edo baizik eta gero eta gehiago ez dakit Euskararen aldeko mugimenduan ere, borroka feministatik egiten diren aldarrikapenak aintzat hartzen dira, edo hartu eman hori, gero eta gehiago badagoela, edo muga guztiekin, baina, behintzat begirada zabaltzen ari dela guk azterdu ditugun mugimendu horietan, eta esango nuke, bai, zapalkuntza batetik abiatzen direla, gutxienez bat, edo bat baino gehiago, edo, Bai, baina gero egia da baita ere, eraikuntzan, hau da, erantzun jakinarren desjabetze batetik sortzen direla eta diskurtso hori naizta ez galdetu presente zegoen denbora guztia, euren helburu eta hitz egiterako orduan, errealitatean inguruko irakurketari buruz bai galdetzen gentzen, nola ulertzen daren edo irakurtzen daren gaur egunin errealitatea, baina nik igual gehituko nuena da bai, desjabetze edo desboteretze testu inguru baten sortzen diren arren, nolabait oso presente daukatela baita ere eraikuntzan ikuspegi hori, eta ina handi baten guk bai aztertu ditugu adibidez, ez dakit, elikadurari lotuta geroz eta gehiago hor jarri diren proiektu ezberdina martxan, ez daudenak bakarrik krisiari erantzuten, baizik eta erresistentzia hori egiten damenak eraikuntza ikuspegi baten eta alternatiba ikuspegi baten bere horretan bakarrik, eta hori bada interesgarria. Azken galdera bat? Bai. Vale, Marinak bukaera aldera bai bota deu eta guri egon ezin handia sortzen dozkun zerbait da, herri mugimendu ahalik eta anitzena izate bidean eta elkarlanerako bide horretan euskararen presentzia zelan bermatu, bai bota dozu xuxurlariak asko erabiltzen direla, itzultzaiena ere bai momentu puntualetarako aukera moduen,
Eta nahi ginen galdetu ikerketa horietan ia jaso diren gogoetaren bat, edo esperientziaren bat, edo bestelako bideekin, apur bat argia ekarri aldozkuna bide hauek pentsatzen. Ia... Barita magikoa nahi duzu. Bai, mesedez. Ez dago lakoik. Nik esango nuke, olako ekimenak sortu direla oso modu ikuspegi praktiko batetik, eta igual behartzaiela beste buelta bat eman. Praktikotasunetik harago eta komunikazio bide bat izateaz harago, edo hizkuntza komunikazio bidea izateaz gain, egia da, atzean badagoela autu politiko bat, nahi da Euskara erdigunean jarri, bale. Baina, falta da nire ustez, edo oraindik jarraitzea hausnartzen, eta apur bat ikuspegi ezain gaurkoan oinarrituta, baizik eta luzera begira, nola nahi dugun kudeatu, ea mugimendu guztiok txertatuko ditugun Euskararen inguruko aldarrikapenak, eta egingo ditugun hainbat eskakizun administrazioei edo dena delakoari, Euskara normalizatzeko, Euskararen publikotasuna bermatzeko, hasiko garen Euskara klaseak ematen herri mugimenduko kideok ere ez dakitenei, ez dakit, uste dut praktikotasunean nolabait erori garela, epelaburreko begirada horretan agian gaudela gehiegi, eta falta zaigu hausnarketa sakonago bat agian, Hori esango nuke. Bai, askar izango da. Hori, susurlarien kontuekin lotuta, esperientziagatik eta batiz ere kideen esperientzetatik, nik uste izan duzun bezala, baliogarri eta praktikoa izan daitekela kontekstu zehatz baterako, baina ematen dira espazio batzuk non parte hartzea mugatzen da, eta igual da erabakiak hartzeko espazio bat, ahots izateko espazio bat, eta azkenean horrek mugabak jartzen du, edo azkenean, segun gaurko formatu adibidez, galderen tartea aparte, moldatu nahiteke horrekin, baina asanblada bat, erabakigarri bat, non ahots guztiak izan behar ditugunan, azkenean rola pasiboa bihurtzen da, eta askotan, gainera bai daue pertsona txuriak euskara hitz egiten ez dutenak, baina gehienak izaten dira adibidez espazio feministetan, emakume migratu arrazializatuak, eta azkenean ikusten da, ezakin nola parte hartu, nola sartu, eta geratzen zara, egon zara espazio horretan, baina parte hartzea ez da existitu, Kaixo, ni galdetu nahi nuke pixka bat individualizazioak edo nola eragiten duen herri mugimendu horren osaketan, badakigu esate baterako alderdi politiko batzuetan arazoak dituztela, lehen militanteak zirenak orain parte hartzaile edo afiliatu bezala konsideratzen dituzte batzuek, badago hildo nagusi bat pixka bat sustatzen duena, norberak bere zilborrari begiratzea gero eta gehiago. Orduan, pixka bat horrek guztiak eta giro horrek zer sortu duen herri mugimenduen osaketan, hori xe jakin nahiko nuke. Nik esango nuke holan oso presente dagoela herri mugimenduetan aktibatu nahia edo inguruan ez dakizu aktibatu edo borrokara batzeko nahi hori, eta alegin handixe egiten dela eta egunerokun energia asko joaten dela zentzu horretara, baina bai agertzen da, geroz eta gizarte individualizatuago da neinin, handi baten zailagoa dela jendea aktibatzea eta bereziki jendea aktibatzea denbora luze baten, eta hor igual mugimendu feministan oso presente dagoen kezka bat da, igual martxoak 8ko greba feministen irudia danontzako izan zelako harrigarria eta ematen zuelako mugimendu feministan indar irudi bat, baina gero hori gorputz militantean edo nolabait ez egoen islatzen, eta bazegoen kezka hori, zenbateraino jendea bakarrik bizidan klik baten militantzian edo momentu puntualetako militantzia horretan, eta bereziki
bereziki aipatzen dozun hori agertzen da askotan, ez asko kostatzen dela borroka luzeetan mantentzi jenti, borroka luzeetara lotzi jenti, eta geruzan antolatzeko modu horrek hein handi baten erantzuten dotza horri bai. Batzuen kasuan autu bat da horrela antolatzea, talde txikitan eta gero geruza ezberdinetan, baina beste batzuen kasuan bada ezintasun batetik etorri dan errealitate bat baita ere, ez? Ezin lortu aktibatzea jende multzo zabalago bat, eta beraz, txikitasun horretan mantendu bizirik mugimendua. Bueno, gai interesgarria, galdera asko, segurazki. Orain kafe ordua, ordu erditxo bat. Bueno, 11:05 hemen beran hartuko dugu, eta segiko dugu. Oso interesantea. Bai, jende honek jakingo du.
militante feminista eta emagineko kidea. Erdian Leo Beri dugu, bera da Gasteiztarra, berbada edabidetatik ere ezagutuko duzue, eta Euskal Herriko emakume migrante eta arrazializatuen sareko kidea da. Eta nire ondoan, Iraia de la Torre, Nafarra, Azagrakoa, eta nolabait euskalgintzaren alorretik dator, konkretuki hor dago mugimendutik, orain dela 2 urte sortutako mugimendu berri xamarra, eta Nafarroako euskararen zonifikazioa gainditzeko mugimenduko kideetako bada. Bueno, hirurekin orain saiatuko gara lurrera, gorputzera eta bizipenetara ekartzen, lehenengo saioan esandakoak, ezta? Eta uste dut, gauza batzutan zeuren buruak ere ikusi dituzuela, beste batzutan ez agian, hainbeste. Abietuko gara, labur-labur eskatuko dizuet, eta, igual mai errasizu, ez? Zure mugimenduaren kokapen laburra, baina pixka pertsonala baita ere, Eta nola ikusten duzun, nola esan dezakegu feminismoaren, atal horren ordezkari edo haren aurpegi bat bezala. Ordezkaritza baki potoloa dela, baina ez dakit nola esan. Eremu horretatik zatoz, nola ikusten duzu pixka bate nola dagoen mugimendua, ze indargune, ze algune dituen. Eta gero, gainontzeko zuei ere, horixe bera. Laburrean, Vale. Bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, denoi... Bai? Urbildu mikrofonoa. Igual piztuta zeon, ez? Piztuta zeon? Horri egon bada ez. Emanola, papa. Vale, oain, hobeto, ez? Vale. Vale, bueno, lehenik eta behin eskerrik asko, gonbidapenagatik eta zuei menegoteagatik. Orduan lehenengo nire aurkezpena. Ni mugitzen naizen mugimenduak edo, esan dezaketan hitzak eta beraien arten elkar loturik dijoztela, ez? Nik ezagutzako katuaren marko horretatik identifikatzen dut ez, nire militantziaren hildoak mugimendu feministako kide bezala, baita ere mugimendu antiarrazistan kokatzen naiz eta boieroan esango nuke. Ez orduan, pixkat etengabe intersekzio baten kokatzen naizen puntu horretatikan. Dala nire ibilbidea, ez? Eta gero hori oso labur, Gero jungo gea gauza guzti hauek desgranatzen, ez? Gero militantziaren esparruan nola landuko ditugun ikusteko eta hori dena. Gero horretaz aparte eskatu diazun, ez, mugimendu feministan batez ere helburu nagusiak eta honeko borrokak eta horren arira, nik planteatu dudana da batez ere nik militatzen dudan esparruan. Gero estrapolatu ditzazkegula mugimendu feministara edo bestelako esparru batzutara, baino ordezkari posizio hori pixkat, ez, pixua kentzeagatik, hoi da, bai. Bai planteatu, edo, hemen komentatun nahi nutun gauzak izango ziren, ni ordizi militatzen deten talde feministak planteatzen ditugun helburu edo marko horretatikan, batez ere. Orduan zentzu horretan, guk baditugu identifikatuta helburu batzuk eta indarguneak eta ahalguneak. Orduan hori pixka gainetikan komentatuko ditut. Alde batetik, gure taldean eta markatzen ditugun helburuak izan daitezke, dira, taldea zaintzea ez, zentzu horretan, eta horri lotuta egon daitezken bestelako ekintzak, aisialdiari begira, astebukaera pasa, bilerak, beraiek edo jardunaldietara jutea. Beste helburu nagusi bat da formakuntzarekin jarraitzea, ez, gure taldean batez ere militantzia perfil oso ezberdinek daude eta orduan bai jartzen dugu helburu bat bezala formakuntzarena, ez? Eta bestetik, beste helburu bat izango litzateke taldeak herrian politikoki eragitea, ez? Eta orduan zentzu horretan, ikusgarritasuna lortzea, herriak parte hartzea gure ekintzatan eta gerturatzea edo zerbait gertu bezala ikustea,
eta herrian batez ere beste eragiteko esparrutan, ez? Beste talde batzuekin aliantzak sortzea, dinamikak irikitzea eta eragiteko gaitasun hori garatzea. Zentzu horretan, gure indarguneak, ez, izango ziren, hau da, aurrekoan egin genuen dinamika baten arira, orduan pixka komentatuko dut oso ondo etorri zitzaigulako, hau lantzea, eta jarri genuen, adibidez, ez, elkar entzuten dugu, izan daitekela zerbait oso, ez, xumea bezala, baina hori balioan jartzea garrantzitsua dela iruditzen zait, ez, anitzak garela, ez, bere horretan. Eta hori aberastasun bat bezala ikustea, ez? Gero, ekintzak egiteko nahia, konpromezua gure taldearekiko, baina konpromezu maila ezberdinetan, ez? Hori gero landuko dugu, Gero, beste talde feministekin ditugun elkarlanak, ez? Ze puntura arten batzen gean beraiekin ditugun sare horietan, ez? Ekintzak egiten ditugunean. Lanak nola banatzen ditugun baita ere, ez? Gure artean lankidetzan zeinekin aritzen gara, ez? Eta lehen igual, justo Mireiak eta Inarak aipatu duten horretan, ez? Bai igual ez darela oso ezarrita ze balore edo ze helburu, ez? Ditugun nola oso modu zehatz baten, baina bai marko orokor batetikan, hauek izango direla, ez gutxi gora bera. Eta algunei begira, askotan ateratzen den zerbait dela indar falta pertsonala, ez? Eta hori kudeatzea eta ez kutsatzea taldekideon artean baita ere, ez? Orduan nola zaintzen ditugun denbora faltak, lana eta militantzia uztartzea, eta gero baita ere guri gertatzen zaigun gauza bat dela ordizibea ez dela taldekide guztien bizilekua, ez? Eta orduan horrek segun eta zeinentza motivazioa gutxiago suposatzen duela, ez? Gero ere, batzuen esperientzia falta, batez ere sentitzen dutelako, igual dalako lehenengo taldea militantziako esparrura mugitzen dana, ez orduan zentzu horretan, bai sentitzen dutela, ez jakintasun handi bat, eta hori, eta esperientzia falta, eta gero baita ere, estrukturari dagokionez, bai ikusten degula, ez, estruktura hori falta zaigula, ez ditugulako igual hainbeste landu edo identifikatu zein dan gure estrategia, ez, marko oso zehatz baten ez degulako kokatu, baino, nik hori niretzat, modu pertsonal batean ja bai ikusten dut balio bat bezala, ez, bai kokatzen ditugulako beste helburu horiei begira, ez, orduan, gero, hau sakonduko dugu, baino, pixkat hori izango zen. Galdera laburtxo, erantzuteko. Zure militantzi gunean, zure herrian, eskualdean, dena delan, militanteak edo jendea erakartzeko, ze puntutan uste zuzaudetela? Jendea etortzen da, komplikatua da? Bai, komplikatua da, batez ere, karo hor bi maila egon daitezke, bat da herri maila eta bestea goi herri mailan, ez, baiaran. Orduan, hor bai identifikatzen dugu, igual goi herri mailan talden arteko saretze bat badagoenez, orduan hori adibidez, bai gerturatu daitekela jende gehiago, ez, edo gehiago tiratu dezakegula hortik, baino azkenen gure artean eta gure ingurun ibiltzen dien jendeak erakartzen ditugula, ez, eta gero herrin, lehen igual aipatu da, ez, nola esan dezuezuek, unibertsona edo geruzana, ez? Igual gu gehala hori da. Orduan iristen gehala beste geruza horietara. Baina oso markoa nahiko itxi gelditzen dela. Eta horrek baita ere eragiten duela, ez? Gu segun eta zenolako ikusgarritasuna daukeun herrin, edo herriak baita ere feminismoarekiko duen oinarria edo interesa, horre eragiten duela. Leo? Zer esango zenuke? Hori zen, kokapen laburtxo bat, zer dean edo, eta nola egiten duen lan, edo bestela hartu mikrofono. Bai, hasiko naiz nire burua aurkezten, kaixo leo naiz, pertsona migratu bat naiz, Gasteizen bizi naiz, eta Euskal Herrian nagoenetik Gasteizen bizi izan naiz betidanik, emakume migratu eta Euskal Herriko emakume migratu eta razializatuaren sareko kidea naiz, izan luzea,
baita mugimendu antiarrazistako kidea, mugimendu feministako kidea baita ez. Gero, sakonduko dugu gai horretan ez, aliantzak eta kontu guzti horiek, ze pixkat dirudi ez, gure jasotzen dugun indarkerien arabera zatitu behar dugula gure pertsona, eta ez, espazio ezberdinetan banatu. Baita ere pertsona genero eta sexu disidentea naiz, eta esparru horretan baita mugitzen naiz pixka bat. Sarea kokatzeko, gaur nago kolektibo migratu eta razializatu ordezkatzen, nolabait, azkenean, gaurko egunerako, pixkat momentu bat hartu izan dugu, zen, zer ekarri nahi dugun espazio honetan, pixkat gure azkenean aipatzen da puntu ezberdinak, ezi pandemiak, ezi ez dakiz zer, eta ni nago hemen, bozera maile bezala. Sarea nortzuk osatzen dugu, naiz eta gure izena izan emakume migratu, guk esaten dugu jarri nahi dugula fokoa arrazializatu ditzan. Guretzako da garrantzitsuena, ez azkenan batzuetan agertzen da debate hori dugu, zer den migratu izatea edo izatea, hemen Euskal Herritik Alemaniara joan den pertsona bat Europarra hartu ezakit migratutzat bere burua, baina nabarmendu nahi du arrazalizatuak izatearena horrekin dakarren indarkeria estrukturalarekin. Espazio esmisto bat gara, hau da, emakume edo gizonak ez garen pertsonak bakarrik daudela, arrazializatuak, ez daudela kidetzurea gure espazietan, eta espazioet dator baita ere lehen aipatzen zen, ez dakit nahi apatu izan den, baina, sarea osatzen dugunok, bai partatzen dugu espazio mistoetan, mugimendu feministan, bestelako esparruetan, baina bai puntu baten elkartu ginenean, zepizka kontatzeko nondik datorren asuntoa, azkenean amankomunean geneukan guztiok zen espazio esmisto baten beharra, ez? Azkenean uste genuen baita espazio ezberdinetan gure, ez da gino esan ez, beharrak edo gure biztipenak ez dela erdian jarriz eta bete faltan botatzen genuen hori. Eta horrekin bat, nahi genuen, gure espazioak izatea guk ahotsa eramateko, eta osatzen dugu pertsona emakume eta ez gizon arrazizatu migratu, Afrikakoak, Abiaialakoak, Euskal Herria bizikarinak, sarean gaude Gasteizen, Iruñan, kide batzuk daude Bergaran, gaude pixkatzak abanatuta. Orduan, gure propuesta nolabait izango zen, gure arbasoen borrokarekin aurrea jarraitu, eta feminismo bat eraikiz, feminismo horrek arrazakerearen kontra borrokatzen duena, kolonialitatearen kontra borrokatzen duena, eta orduan patriarkalarekin borrokatzen duela. Taldea 2016 urtean sortu zen, gaur egun jende batzuk pasatu izan dira taldetik, ez dago, baina handik emakume migratu militatzen zutenak espazio feministetan eta antirrazistetan topatzen ziren gure bizipenak egoerak hemengo Euskal Herrian emakumean jartzeko, ez? Eta gero gure artean konbokatzen hasi ginen, 2017 bildu ginen Juberkiz Espinosarekin egotzela Donostian, eta handik aurrea hartu dugu espazio propio bat erreflexia botatzeko, eta horrea jarritu dugu ez. Al final, espazioa da iztegiteko sistema kolonial eta rasistaren barruan, zeharkatzen gaituzten egoera horietaz, eta gure narratiboak propioak eraikitzeko batez ere, azkenean espazio batzuetan eman izan da, lehen aipatu izan dugun hori paternalismo horiek, apropiazionismoz, eta, halako edo potere dinamika batzuk eman izan dira. Argi daukago ez dugula nahi espazio mistoekin ditugun harreman apurtu, hau da naiz eta espazio ez misto bat aldarrikatu, horrek ez duzan nahi ez ditugula bestelako aliantzak sortu, ez dugula parte hartutzen bestelako espazioetan, baina bai aldarrikatzen dugu dela gure espazio propioak eta handik erakitzen dugu komunitate bat,
binkulo batzuk, bai afektiboak eta bai politikoak gure artean. Eta, bueno, momentu batean, hori sortzen, pentsatzen gure artean zaintzen, eta, bueno, horrela esan da, bai da espazio bat noski politikoa, eta eramaten dugu baita ere zaintzetarako, azkenean ez da, ez gara batzen, eta benga, agenda politikoa aurrera, ez? Claro, hain sakabanatuta gaude, pues, ezakit, hilabetero edo bi hilabetero, segun eta aldugunean, saiatzen gara aurrez aurre biltzen, egun bat, edo asteburu bat hartzen, ez dakit, sukalatzen, konpartitzen, nola gauden hori, galdetzen, bueno, ez, beste zaintza espazio bat, esango nuke. Ireia, zuk zer esango zenuke hor dagoren inguruan, eta nola antolatzen zarete, eta... Bale, bai entzuten da ez. Ni Iraia naiz, Azarroko naiz, Herriberakoa, eta bueno, Herriberan batez ere militatzen dut Euskararen aldeko mugimenduan, eta bueno, kasu horretan zehazki hor dagoren herri dinamika ditzen dugu espazio horretan. Gero bai egia da unibertsitatean beste espazio batzutan militatzen dut, bueno, etorri naiz hortaz hitz egitera ez, hor dagoren, eta bueno, euskaltzalen mugimenduaren inguruan nola dagoen momentu honetan Herriberan edo, bueno, Herriberan eta erdi zonalde horretan Nafarroan. Nik esango nuke, hor dago sortzen da behar batzuetatik, ez? Bai ikusten genuen Herriberan zeudela dibez agente oso potente bat zena, eta badago oraindik ez, agerraldia dena, baina nik uste agerraldiaren helburua eta agerraldiak egiten duena da batez ere euskara sustatzea eta normalizazio prozesu batean zaitzea, normalizazio prozesu batean jartzea euskara batez ere dinamika batzuen bitartez, non euskara ez da bakarrik politika, baizik eta euskaraz hitz egiteko, mintzatzeko, eta espazio horik irekitzen du agerraldiak. Eta guk ikusi genuen behar bat, ez bakarrik euskara sustatzeko, baizik eta euskara fobia hori kentzeko, ez bai egia da, existitzen da zonifikazioaren ondorio soziologiko batzuk, eta hori da guretzat, edo nik ditzen duguna ez, euskara fobia. Hor dago sortzen da zonifikazioari ez, edo lelo horrekin eta paradigma berri bat sortzeko euskararen inguruan Herriberan. Orduan sortzen da 2021 batean ez, con la declaración de Cortezen egin genuen adierazpen horrekin, ez eta zergatik Cortezen oso simbolikoa delako Nafarroko azken herri horretan egitea adierazpen bat euskararen alde ez, jende oso anitz bat elkartzeko, eta eroai aldarrikatzeko guk genuen egin eta egiten duguna da Herriberatik mugimendu bat abiatzea. Hau da, hau ez dela etortzen kanpotik, hau ez dela etortzen Iruñetik, hau ez dela etortzen EAetik, bezik eta guk Herriberako jende hori nahi dugula euskara horregotea, eta normalizazio prozesu batean ez bakarrik kaleetan entzuta euskara edo bizitza euskara, baizik eta ez egotea erazoak euskararen kontra. Hau da, ez da normala ikustea zure herrian dagoela pankarta bat barkatu edo ez dakite nola ditzen diren olako plakitak Nafarroko gobernuek egiten dituztenak, ez? Eta egotea euskara zen euskaraz dagoena tatxatuta edo dena den. Orduan, guk sortu ginen helburu horrekin ez, hainbeste euskara sustatzeko baizik eta espazio bat irekitzeko, paradigma berri bat sortzeko zonifikazioaren kontra, eta, ere baitza aldatzeko zonifikazioa azkenean egoera injustu bat dela Nafarroa guztiarentzat, ez bakarrik Herriberarentzat edo zonalde ez euskaldun dena, juridikoki ez euskaldun horretarako, baizik eta apurtzen duelako Nafarroako kohesio horrekin, eta azkenan egiten duela nabarros de primera y de segunda, ez, batzuk daukate eskubide batzuk, eta beste batzuk ez ditugu eskubide horik, ez da euskara ikasteko normalizazio batekin. Eta nik uste, pixkat hortik da sorrera eta helburuak.
ez dakit esan da izan baina. Bai, eta Iraia zer esango zenuke, 21 sortutako mugimentua da, nola izan da pixka bat jendea erakartzeko prozesu hori, lehen Maiderrek ere aipatzezun, Marinak eta ere aipatu dute, geruzen esate genuen hori, ez, geruza bat dago erdikoa, trinkoa eta muina, gero bigarren eruza bat parte hartzen duna, baina zea gutxe horrekin, da hirugarren bat, bueno, puntualki nolabait apuntatzen dana, ez? Bueno, zuen kasua nola izan da, hori nolabait estuti jartzea, jendea erakartzea, nola indargune, ahulgune? Jendea erakartzeko eta, bueno, batez ere, nukleo hori komien artean jartzeko, nukleo bat egiten duena, koordinazio bat herri guztien artean, nukleo sustatzeko bai egia da dobila ja, como perfil batzuk identifikatutak, hau da, herriberako jendeak aurpegia ematen ditugunak euskararen alde. Eta hori da, ez dago jende asko hori egiten duena, orduan, badakigu nortzu garen, jende hori, orduan, nik uste jende horien artean ez, eta ja parte hartzen ditugun nok beste espazio batzutan adibidez agerraldian, aika edo korrik antolatzen, eta jende hori ikusi genuen hori, zegoela beste behar bat edo beste edo bide batetik joan behar ginela, orduan hori egiteko edo lehenengo antolaketa hori egiteko ez da izan oso zaila, horrela ditzeko. Bai egia da gero, zabaltzeko askoz, nik uste askoz zailagoa dela batez ere, dagoelako super sartuta ja azkenengo, nik esango nuke, 30 urte hauekin zonifikazioaren lege horrekin, dagoela super sartuta. Ideia bat de euskara ez da gurea, euskara da kanpoko movida bat, orduan gainera etortzen bazara euskararen inguruan hitz egiten, zade, guza apaltzen eta zeo zer inpozatzen, orduan asko zailagoa dela jende berri horren gana heltzea, eta hori da guk zaiatzen duguna egiten pixka zaletzen ingoera hori injustua dena. Gero, tokiko baiagia da aldatzen dela egoera. Daudela herri batzuk askoz errezagoak dinera, komilen artean errezagoak besteekin konparatuta direnak, hortaz edo hori zabaltzeko, baina, nik uste momentu honetan gaudela batez ere lehenengo fase horretan de, nukleoa sustatzen eta lehenengo horruipen egiten herriekin. Leo, orain zuri galdetuko dizut, eta gero, galdera berdina zuentzat, ezta? Pixka bat hitz egin nahi genuen baita ere gidoian jasota dago militantzia eredu ez. Zuek oso gaztea zarete. Gau, jarri deu lehen militatze zen, ez da ginola, eta behar bat ez duzu ezagutzen edo. Baina, zaigu ez da interesatzen, badakizuen ez lehengo militantzia. Gaur egun nola militatzen da? Eta seguraski, diferentea da baita ere, zuen talde bakoitzeko, esango dugu, soieto politiko hori edo militante hori nordan eta ze ezaugarri ditun, ez da? Baina nola militatzen da? Ezan behar dut, gaztea naizela, baina sareko gaztena, Orduan, Mai honetan, esan dena. Baina diot, sarean daudela jende igual darramala ez dakitu, urte militatzen eta haien jatorrizko realetan ere militatu izan dutela, orduan, haiek igual, bizi izan dutela igual kontraste edo konparazio edo, alde ezberdinak, nik uste militatzea dela, lehen atera izan dela, hori pertsona migratoen kontua, parte hartze soziala eta guzti hori, eta askotan, lehen ez dut aipatu, baina, sarea osatzen dugunok ditu biztipen lan egoera oso ezberdina gure artean ez, batzuk prekarizatuak, beste batzuk prekarizatuagoak, orduan militantzia askotan, inkluso ikusi izan dugu, como, militatzeko kapaza baldin manez, inkluso privilegio bat bezala ikusten dugu, igual baditu kideak, igual badituztela bakarrik pare bat ordu libre astean, ahal dutena, gorputza jartzen dutela, baina ez beti ez, eta militantzian ikusten dagoela baldintzatuta sistema zapatzailearekin, eta, ez dela lineal, momentu batzuetan zaudela hobeto txarrago, baina
azkenean sistema honetan sustengatzea pertsona migratu bezala arraza izateak zailtzen du, ez? Askotan priorizatu behar duzu biztirautea, lan bat izatea, gutxieneko rekurtsoak izatea, eta beste batzuetan zeharkatzen da osasun mentalarekin, azkenean nik uste baita militatzea eta borrokatzea denbora guztian nekagarria bihurtzen dela, eta, bueno, adibidez, basarrian izaten ditugu garaiak edo momentuak non egiten ditugula barneko gauzak, barneko lanketa, gure artean, eta gero kanpora begira ez, tailerrak, hitzaldiak, alako gauzak, eta momentuen batean ez da nekagarria berdutu daiteke, edo energia guztia azkenean egun osa gauzak salatzen, oiukatzen, kentzen zaitu, eta daude momentuan non jartzen dugu lehentasun bezala zaintzea gure burua, ez da, ezin gara denbora guztian kanpora borrokatzen egon, zaindu behar dugu gure burua, eta bai niretzako izan da prozesu bat, bai askotan dirudi kalean egon behar garela, edo militatzeko modu bakar egon behar dela, edo nik militante txartela izateko joan behar naizela mani guztietara, 5 asanblada astero, eta badaude erresistentzia egiteko moduak, eta horretaz hitz egiten dugu gehiago, erresistentzia moduak sistema honen barruan, igual niretzako erresistentzia zan daiteke, kare batean, martxoak sortzeako mainen ez egotea, porque nekagarra egiten zait, violentoa izan daiteke, eta naiz eta espazio feminista baten egon, topatzen dituzu, terfak, arrazistak, bestelako porfilak, non? Por lo que sea, elkartzen zaiten espazio baten, eta seguruago edo ez segura bihurtu daiteke. Orduan, haitute momentuak non militatzea guai, baut denbora, baina beste batzuetan da, eske ez dakat indarrik, eske ezin dut ez da sostengatu nire burua, ez? Eta orduan, militatzea pasatzen da 3. plano batera, eta hori ere ondo dago, ez? Ezin dugu beti kanpora ematen egon eta ez barrura. Nik zarean gertatzen zait gauza berezi bat, diguste momentuan topatu dudan espaziorik seguruena, eta niretzako kriston erresistentzia izan daiteke asteburu pasatzen erekidekin, gozatzen, dantzatzen, jaten, momenturen batean ukiko dugu agenda ez, baina nik uste dela arnazgune bat ere sistema kaka horren guztiatik, eta areta indarkeria gutxiago jasotzeko espazio bat, eta horrekin da erresistentzia, bezala, ez azkenean matxakatzen gaituen sistema baten egotea bizitzaz gozatzea, eta alako momentuak izatea guretzako erresistentzia, ez? Gure burua zentroan jartzea alako espazioetan, erresistentzia, eta horrela. Bai, zaintza. Bai, hoi da. Bale. Bai, guk bai markatzen dugu ez, zein da hitz egiten dugu askotan, zein da militante eredugarria, edo zentzu horretan. Ta noski identifikatzen ditugula marko baten izan dana ez, bai eragin duela presio eta karga handi bat, ez? Nun igual gu edo talde batera sartzen garenean, ez? Hor sortzen dan pertsona, prozesua eta taldearen inguruko dialektika horretan, ez aber norbanako bezala nun kokatzen garen. Ez, orduan, bai identifikatu degula gu talden hasieran sartu ginenen, ez? Izan zala igual herri askotan gertatu daiteken bezala, txosna batzordetik protokoloa lantzeko eta egun more bat egiteko, ez? Eta orduan, hortikan ja hasi ginen, pixkat ikusten bai behar degula, hau feminismoaren lanketa bat egitea, baina gure egunerokotasunari begira, ez? Eta orduan, hortikan, hasiera batean zeuden perfilak edo bai eragin digutela guri gero ondoren gaur egun daukegun taldearen konfigurazio horretan militantzia eredu hori markatua izatea edo sentitu dugula baita ere zentzu baten, ez? Orduan, guretzat bai dala garrantzitsua
identifikatzea batez ere hasieran lehenengo harrerak nolako dien, ez? Pertsona hau ezagutzen dugu, ez dugu ezagutzen nundikan, egonda herrian, ez da egon, ez? Orduan lehenengo harrera horiek baita ere garrantzitsu die eta gu taldekideen artean askotan hitz egin dugu, ez? Batzuk bai sentitu direla momentu askotan, ni ez naiz militante bezala, ez? Ni sartu naiz talde feminista batean, nun behar pertsonal batzutatikan abiatuta, ez? Eta interes pertsonal bat izan da, nahi dut jakin, ez? Zer dan hemen egiten dana, edo pixkat interes hortatik, ez? Interes pertsonal batetikan. Eta bai ikusten dugu behar bat, baita ere, zentzu horretan ez, militante perfil ezberdinak irikitzarena, eta balioan jartzarena hoiek denak, baita ere, ez, orduan, horretarako baita ere, igual guk askotan, komentatu izan dugu ez, nola, eta ze puntutan gauden bakoitza, ez, izan dugun historiagatik eta bizipenetatik, ez, orduan, militante eredugarri horrek suposatzen dizkigun karga horiek, saiatzen geha zaintzen, zentzu baten. Nun gure militantziako eredu horretan, noski daudela lankarga asko, eta demora guztin sentitzen dela presio bat, nun ikusgarritasuna, eta kanpoan egotearen horretan, baino bai lehenesten degula taldearen zaintza, ez? Bai identifikatzen degulako militante oso ezberdinek gaudela, perfil ezberdinak. Gero igual dago herri mailan koordinadora eta koordinadora batzuk esate dute como un tiro, gauza batzuk erabakitzeko ordun. Hor militanten perfila daulako, ez dakit nola esan, beste modu batea organizatzen ditugulako gauzak, ordun ikusten degula mailaketa bat zentzu horretan. Eta horrekin batean nahi iruditzen zait, naiz eta igual behar pertsonal batzuetatikan erabaki edo autua hartu talde feminista batean sartzearena edo bestelako talde batean, iruditzen zait prozesu baten parte izan barra daukela, edozein mugimendutan, politikoki eragiteko begirada horretara irikitzea. Baina horrek ez dizula ekartzen hasiera baten, hori prozesu baten parte da, taldekide askok esaten dute, karo, ni hasieran, ez balin badet ezagutzen herrian zer da mugitzen dana, edo talde feministen inguruan, edo bestelako eragileen artean zer nolako harremanak dauden, orduan ez dut ezagutzen errealitate hori, orduan hori prozesu baten parte dela jartzen dugu mai gainen, naiz eta hasieran, igual militantzia eredua, igual suabeagoa edo izan, orduan ikusten degula horren parte. Eta gero hor, ezagutza horrek baita ere ekartzen dizkigula, herria bera edo bestelako esparruak analizatzeko gaitasun bat, igual beste eragiekin ditugun botere harremanak, igual zakit gure herrian adibidez, kiroletako eragile, kriston indarra dute, eta orduan hor, bai euki genuen gatazka bat, eta zentzu horretan ikusi genuen gure ahotsa ez zeola posizio berdin batean, eta orduan herriak baita ere zeini begira dagoen, eta gu hor kokatu behar garela, estrategia politiko bat eraikitzeko orduan, baino lehentasunak baita ere horre eukita, presente. Bai. Nik uste, eta hor dagoen kide bezala, gure militantzia oso ezberdina da, batez ere, herri dinamika bat delako. Hau da, ez da talde finko bat egiten dituguna gauzak gure izenean leku konkretu batean. Baizik eta bai antolatzen gara militante perfil hori batzuk, gero beste esparroetan bai militatzen dugunak, ez? Como plankintza bat egiteko, baina ez da erez plankintza bat egiteko, bizik eta herriekin harremanak egiteko. Hau da, gure helburua da batez ere lokal hori indartzea edo herrietan talde txikiak sortzea, jende, herrietako euskaltzaleen artean, hau da, ze batzutan ez dugun ez hitz egiten euskaltzale garela edo nahi dugula euskara bultzatzea gure herrietan edo Nafarroan, ez gara elkar ezagutzen ere ez gure herrietan. Orduan pixkat gure funtzioa da batez ere ezein beste guk hor dago bezala, baizik eta ustea herrietako jende hori gauzak aurrera eramatea. Orduan egiten duguna da hori esan dudan lehen perfil hori bilatzea herrietan, eta perfil
horrekin harreman bat egitea eta joatea herrietara pixkat lantzeko, nola ikusten dugu hemen egoera, zer aldugu egin, ez, eta pixkat hor dagoren artean, ez, nukleo horrekin artean, eta herriko peña jende horrekin harreman egitea, pixkat hori horrera emateko lokalean. Eta nik uste hor dagoela adibidez ezberdintasuna zuek esan duzunarekin, azkenan gure lana gehiago koordinazio edo bezala egitea, batez ere ez dagoelako beste gizarte mugimenduak horrela oso antolatuak gure espazioetan, orduan hori ekartzen ditu azkenean zailtasun gehiago aurrera eramateko ekintzak lokalean, eta gero baita ekintza negoziak adibidez egin genuen manifestazioa Tuteran urri honetan, hori aurrera emateko zu bakarrik edo zu agerraldikoekin eta aikako jendearekin, baina ez da ere ez militantzia hori zuek esan duzune dago, militantzia ez dakit nola ditu, hegemonikoa dena edo denok ezagutzen duguna. Oso adoz nago Maiderrek esan duenarekin rollo gure prozesuak, igual taldeak badu prozesu bat, baina taldearen parte de garenok ere gure prozesu propiak ditugu, eta oso garrantzitsua dela nik uste prozesu horiek ezagutzea. Askotan, klaro, azkenan alako espazioetan ematen dira bapatean jendea agertzen eta ezartzen direla, edo nekatzen dela, edo horretzen dela, eta ez duela galdetzen, no? Galdetu beharko genuke ez daudenak, zaitik ez daude, no? Edo zeil zaitasunak dituzte baita alde horretatik, eta gero baita ere, igual militantzia orokorrean esparrotan ematen den gauza bat dela, saltzen zara talde batean, eta lehenengo pentsamendua da, nik ez dakiten beste honen inguruan, nik ez dakit idazten, nik ez dakat mai, ez dakit nola esan, no? Ez dakit maia, ez dakit espezializazio bat honekin, eta nik uste, errepikatu behar dugula, nik uste bakoitzak eman dezakeela, dozuen, un poco, ez dakit nola esan euskaraz, no? Baina, dar desde lo que tú eres, desde lo que tú aportas, eta horrela da, fijo, egongo dira norbait oso ondo idazten duela, eta igual lagundu ezakela ezagite testuak idazten eta beste noseke, baina nik uste azkenean jendea gutxi esten duela bere burua, no? Ni ez naiz hain kapasa, ni ez naiz osartzen hau egitea, eta naiz eta taldeak erritmo bat eraman eta prozesu bat eraman kontuan izan behar dugu bakoitzaren prozesua. Eta hor baita ere nik sartuko nuke talde hauetan ematen danetan informazioaren eta botere harremanen kudeaketa. Azkenen, segun eta ze perfil gaientzen dan taldea dinamizatzeko edo zentzu baten askotan ikusten ditugula olako markotan ezakitakta bat egiten edo ezakita egiten. Orduan, guazen hau elkarrekin akompainamendu bat bezala egitea, eta kolektibizatzea ezagutza hoi. Orduan, informazioki bar degula eta botere harremanek kudeaketa bat baita ere, ez eroitzeko jerarkizazio baten edo bestelako elementu batzuta. Nik uste horrekin lehen aipatu duzuena ez dagoela edo orokorran ez dagoela errelebo generazional hori gertatzen zeguna adibidez, nik militantzia dudan lekuetan ere unian batez ere. Azkenean gertatzen dena, batzutan ez dakigula oso ondo egiten transmisio fase hori, ez? Nila joan behar naiz talde honetik, eta orduan nola egingo dut nik nire jakintasun hori transmititzeko, ez? Kide berrei, ez? Ez emateko ere ez botera harreman horik eta ez jeisteko paternalismo batean de no, tienes que hacer así, así, así. Horrela izan behar delako eta listo, izek eta elkar egiteko denon artean hori behi. Denbora gehiago suposatzen du baita ere, ez orduan askotan igual como azkartasun honek ez gaitula guztien igual denbora hartzen eta ibilbide hori eramaten, ez? Eta ez dakit imagina, espazio kolektiboa dela gazte izerarekin eta kontestu zehatza, baina baita nik ez dut uste nola baite prozesua bizitan dutenak ospain behar dutela, ez? Eta batean nik uste egon behar dela azkenean erako espazioak da un elkarri ikasi konstante, nik ikasiko dute haietaz, haiek nik ikasiko dute, eta
azken egiten dugula guztiok taldea, askotan dirudi sartzen zela dinamika bate, eta bueno, gara talde bat eta taldea ezak ezer, baina guk gara taldea guk egiten dugu, eta nola guk, ezakit, besan duzuna banatzen ditugu botere harremanak, nola koiatzen dugun alde horretatik, eta bai zarean, jodao asko ikasi dute, osea, zarean niretzako izan da, ibilbide ezberdinetako emakumeak jatorri, baita ere formakuntza ezberdineko emakumeakin konpartitzea, eta ikasi dukeiago bazkari batean, mahai baten bizitza zitze egiten, edo kerroio tailer batean, osea, esan nahi dut, nondik ere banatzen dugu informazioa, osea, azkenan alako elkarrizeta informal batean elkartruke bat eman daiteke, eta ez da ni, osea, ez da como kokatu behar naizela goian zuri erakusteko, ez? Eta zuk ez dakizula ezer, edo jan ikuste dut helduagoa dena ez dakiela ezer, zer duagoa da, nik ustean. Eta guain, gaia pixka bat aldatuz ez, baina aipatu ditugunan ikerketetako bat ere bazen pandemia, ez da? Eta pandemiak, pandemian ginenean, ez da, eta orokorrean nahiko argi, titular batzuk agertu zian, ez, esan nahi dut alde batetik kaltetuenak emakumeak, edo zaintzaren ardura handien hartu zutenak, kaltetuenak emakume migranteak, eta beste alde batetik kaltetuetako hizkuntza euskera, ez, nolabait EAen behintzat, eta zoritxarrez Nafarroko erdikunetik bera ez, baina eskola hizkuntza bat, beraz, nolabait, espazio gabeko hainbat eta hainbat jende euskara entzun gabe, edo euskararekin kontaktua kasi moztua, ez? Bueno, esan edo, hemen zaudeten hirurok nolabait, titular kanpoko hileetatik, nolabait, emakume migrante eta euskara izan ziela pixka bat, kateregi aulenak, ez da, pandemiaren ondoren, edo pandemia garaian. Galdera hori da, zuek nola zuen kolektibo, erakunde, mugimenduan, militantzian, pandemiak zer suposatu zuen, eta ondoriorik utzi ote duen, zerbait aldatu ote dan. Iraia, pandemia ondoren sortu zineten, baina, bueno, igual horregatik. Bai, hori da, bueno, esan behar nuena batez ere, guk hasi ginen hori antolatzen pandemia eta gero, baina bai pandemian utzi zuen leku bat, nik esango leku bat edo espazio bat berriro birpentsatzeko ez, zeintzuk dire erronka berri hori edo hausnartzeko ere bai, pixkatzen izan da pandemia arte ibilbidea eta zein izan behar da hemendik aurrera pixate. Hausnarketa hori egiteko, paroiak bai erabili behar ditugu gauzak egiteko, ez da nik uste hor egon zela hausnarketa hori, nola dago eremu juridikoki ez euskaldun horretan euskalaren gaia nola dago ez bakarrik administrazioan partetik baizik eta bai soziologikoki, eta egoera honen aurrean zer ikusten dugu antolatzea berria dena eta perfil berri horretarako heltzeko. Eta nik uste, azkenean batzutan hartzen dugu la pandemia garaia como algo muerto, ez genuen ezer egin eta hor geratu zen gauza como si nada, baina nik uste bai beste bide batetik, erabili genuena gauza berriak antolatzeko eta bai hausnartzeko egoera bera momentu horretar arte eta hortik abiatzeko. Herriko taldea pandemian desagertu izan, desegin izan, orduan, hori izan zen ondorietako bat, ez? Azkenen egie da, justo gure talden izan ditugula panetorri asko, eta orduan iritsi izan urte horretan egon ginen pentsatzen, en plan, nola reaktibatu dezakegun talde hau, ez, herri mailan. Eta azkenen, erabaki genuen tiratzea pixkat inguruko jendea, ez, maila horretan, eta beraien gana gerturatzea, eta aber interesatzuten taldean parte hartzeko. Eta etorri izan pandemia, eta orduan dena bertan bera gelditu zen, eta ez zenun
Ez genuen sarerik, ez genuen talderik. Orduan, nahi horrek pertsonaki bai eragin zitela, zentzu baten duen azkenen impotentzia handia sentitzen dezunez, ez dagoelako estruktura bat markatuta eta ez dagoelako talde bat artikulatuta, interpelazio politiko bat egiteko. Orduan horrek nik uste bai pertsonalki eta bai beste taldekide batzuk bai gertatu zaigula, mina handia eragin dugula horrek, orduan gero nola egin, hau, ezakit berri despertatzeko, baino behintzat oinarri batzuk egoteko zentzu horretan. Orduan, bai utzi dola marka handi bat zentzu horretan, eta bai nik ikusten dut baita ere denborak aldatu direla, eta orain bai lehenesten ditugula, igual gure artean ditugun sareak, gure artean ditugun aliantzak, taldea indartzea bera, eta bai ikusten dutena da zentzu horretan helburu horrekin, ez degula sentitzen askotan politikoki eragiteko botere bat dugula sentiaraztea, hori ez da gertatzen gure kasuan behintzat, hori da nek egiten dudan irakurketa. Ez azkenen pandemiak zentzu horretan erakutsi digu ez geundela artikulatuta, ez geundela estruktura bat markatuta zentzu baten, eta gaur egun taldearen konfigurazioak baita ere ez eragiten duela zentzu horretan nun ezakitze puntura arte sentitzen gehan eragiteko gaitasuna dugula herrian edo ikusten baldin badugu jendea ez dela gerturatzen, orduan nun dago boteri hori, ez? Nun dago, barkatu. Que lío. Nun dago, ez? Ai, ya se me ha ido. Nun dago ez eragiteko dugun presentzia hori, ez? Orduan, bai, guretzat desgaste handia izan da, ezagit. Pandemiak denetarik gertatu izan dela, alde horretatik bapatean bagenituen kaleak supermilitarizatuak, orduan bai korputza razializatuak geneukan segurtasun sentsazio hori guztiz desagertu izan zen, ni gutxen ez nahi sentitzen lasaiago hainbeste kotxe eta polizia ikusten eta redadak eta nolabait kontestu horretan legitimizatu zen gehiago korputz hori dan kontrola, alde batetik, gero bestetik, ezagite kaleetan saltzen duten jendea, ekonomia eskutuan lan egiten zuen jende guztia, bapatean ezin za kale batera, imagina egoera administratibo irregular batean zaudela, orduan ezin duzu justifikatu lan egazoa zela, eta bapatean estatutik alternatibak jartzen zaizten dira, erteak eta lako gauzak, baina populazio migrante bat edatzen da horren kanpo ez, eta azkenan ari da ikusten dala kristan egoera, aukera batzuk daudela dirudela, baina aldi berean ez, eta gero, sarean hori izan da, bakoitzak bizi izan zuen bere prozesua etxetik, zaiatu ginen elkartzen, egin genituen pare bat sesio badaukagu mugimendu antiarrazistako kide bat psikologa dela, aprobetxatu genuen berarekin zumen bidez zeak egiteko, beskatzek ehatzeko, azkenean ez. Zen dana, bakoitza bere etxean bere prozesuarekin, gero bai mugimendu antiarrazistan eta lako espazioetan hasi ginen egiten erresistentzia kutxa, ze jende segun kriston prekarizatuta, orduan ez dakite janaria edo diru pixka bat sortzeko sare bat edo kutxa bat, jende egoera horretan zegoen jendeari nolabait sustengu bat zehazten emateko, eta gero zarean ere indartu egin ziren bilera virtual eta gaur egun nolabait mantentzen dugu eredu hori. Igual batzutan pasa daitezke pare bat hilabete ez ditugula gure aurpegiak ikusten, orduan Zoomen bidez da alako plataformak, ez di aurrez egotea bezain efektibo, baina gutxienez ez zara desanklatzen, bapatean alako espazietan parte hartzen duzunean eta bapatean krisis momentu vital batean zaudenean desmarkatzen zara eta emazten dizu apuro esatea, horren ez din nahi egon, horren ez nago,
sorrela pixkat. Eta ez dakit, adibidez, salak eta pilo bat eman ziren, batez ere Bilbo, San Francisco auzoan, ez dakit, ezagutzen duzun dagoen egoera, dela auzo bat dagoela oso kriminalizatuta, eta dago kriston kontrol poliziala, eta adibidez uste, pandemia garaian izan zala, zimaz, betiko, erasak, baina, zimaz, alako egoerare areagotu egin ziren, eta batean ez dakit mundu guztia bihurtu zen polizia, eta batean, venga, burgesu tal, eta batean kriston individualitate ikusi genuen, eta gero horrekin bat saretze baten beharra, edo artikulazio baten beharra, hori, ezakit. Fiskat, solidaridad barrial, deitzen dena. Beste gai bat jarriko dute mahai gainean. Erakunde publikoekin ze harreman duzue? Harremanik baduzue? Harremanik eduki nahi duzue? Zer uste duzue nolako izan barko lukeen? Edo ze indargune, ze alguna ditu? Leo? Jarretuko dut. Claro, ahí se da un poco... Claro, ez da dugu, beste superantikapitalista, ez dakiz zer bat, baina zarea bezala ditugu como bi ikuspuntu horrekin, ez? Alde batetik, nolabait, bai zaila da gure bizitza sostengatzea, eta horrekin guk uste pedagogia hori nolabait lan bat bezala hartu behar dela, azkenean segiten dugu Euskal Herria tur, ez da dut horrela, baina esan nahi dut, azkenean behar ditugula espazio batzuk ez ditugula, adibidez ez dakit gure espazioetatik ez ditugula ez espazio autogestionatuak, ez espazio okupatuta, erabili ditzakegunak, orduan da, como, guk uste nolabait kontribuitzen dugula ekonomia honetara eta zerbitzu horietara, orduan guk ere ahalduntzen moduan ikusten dugu gure burua erabiltzeko erabili, mereztu dugula espaziorik erabili, hemengo jendeak erabiltzen dituen bezala, horretako dela, eta, eski ez da izan dugu esan nahi nuen, baina, barkatu, hori. Eta hay una frase que dice, ¿no? Pues es que con las no se puede tirar la casa del amo con las herramientas del amo. Pues antzeko zeo zer, osea, pentsatzen dugu, baina liberean gu dela borrokatzen padroiak jendea inmigratori lortzeko, erregularizazio bat lortzeko, pues erakundetan sartu behar gara nola baite, como orduan, pues modu estrategikoan esango genuke, pues erabiltzen ditugu espazioak, adibidez, eta hierrak emateko emakumeen etxetan egiten ditugu batzuetan, halako espazioetan, eta hori, al final, eske, gutxienez, pues garraio ordaintzeko eta gastoak urritzeko, osea, que tampoco nos hacemos ricas por hacer cosas en el ayunta, baina bai adibidez, zarean egiten ditugun ekintza horietan, ez? Eta hierrak ez dakiz zer, horrekin batzen dugu dirua, eta diru horrekin bildu gaitezke garraioak ordaintzen ditugu taldean, ze azkenean, sakabanatuta baldin bagaude, eta nini behar naiz Pamplona, luego tengo que ir a tal, ezin gara sostengatu, orduan erabiltzen dugu, gutxieneko batzuk asetzeko taldean, ez? Y también por querer apropiarnos también espazioz. Bale, bai, guk bai ditugula harremanak, ez? Instituzioekin batez ere berdintasun teknikariaekin eta udaletxeko berdintasun zinegotziekin, ez? Eta hor ditzen adibidez, orain dela 2 urte baita ere iriki zuten jabekuntza eskola, orduan guk espazio horretan ere parte hartzen dugu. Karo, honek bai eragiten digula, ez? Adibidez, ez? Adibidez jartzagatik martxoak 8, antolatzen baldin badegu herri mailan, baiara mailan, eta gero baita igual udaletxeekin behintzat komunikatzeko zer egiten ari garen edo nola antolatu behar ditugun gure ekintzak,
Karo, hor kriston desfasea dau, nun igual astero eukitza ditugu 4 bilera, adibidez, 4 espazio ezberdinetan egon behar garelako, zentzu horretan, orduan, guk, adibidez, instituzioekin edo kasu honetan herriko udaletxearekin ditugun harremana, desgaste bat suposatzen duela, ez? Eta nik bai ikusten dut bestelako esparrutan, udaletxek gehien tiratzen dute mugimendua edo dala mugimendu feminista, ez baita ere zentzu horretan, protokoloak egiteko orduan, ezakit, jaietara begira edo bestelako esparrutan, berdintasun planak, kontraste bilerak egiteko, ezakit, ze ekintza egingo dituzue zuek aurten, behar dugu jakin, hau publiko egiteko eta hor egoteko, eta ezakit zer, edo ezakit, horrelako espazio pila bat sortzen direla instituzioekin lan egiten dugunen, orduan, eta hori dena baita egiten dugu hor gaudelako, eta ikusten dugulako baita ere hor egon behar garela, ez? Baita ere, gu adibidez hasi ginenen, herrinbazioen berdintasun mai bat, ez? Hasiera bat, eta hori izan zan gure hasierako elkargune bat, ez? Ja dagoeneko bazeolako estruktura hori markatuta, eta orduan hori izan zan gu gero koordinadora sortzeko, ez? Beste bide bat. Orduan bai ikuste ditugula behar direla horrelako espazioak baita ere, berdintasun mai bat, jabekuntza eskola ezakit horrelako erramientak baita ere instituzioen partetikan, ez? Baina nik baita ere galdetze beraiez zer egin dezakete guregatik, ez? Nik ulertzen dut, eta guk baita ere ikusten degula modu estrategiko batean egon bar garela, ez? Protokoloaren inguruko lanketa egiten degunen, protokolo aktibatzen danen hor egon nahi degulako, ez? Baina horrek zer suposatzen duen, baita ere lankarga asko eta presio asko zentzu horretan, orduan, bai. Orain. Nik esango nuke erakunde publikoekin momentu honetan hor dago bezala behintzat ez dago harreman bat horrela deitzeko, batez ere hori lana momentu honetan interpelatiboa delako. Hau da, saiatzen gara antolatzen masa bat edo perfil batzuk herriberakoak direna esateko edo antolatzeko jende bat euskararen alde egiteko haien herrietan eta gero jende hau saiatzea egiten harremana batez ere udaletxekoekin, baina udaletxeetan egoerak ez dago ezer euskaraz literalki orduan, hori egiterakoan batez ere aparte da haiek pertsonalki udaletxeko gobernuek daudela euskararen kontra, udaletxe bertan ez daude gauzak euskaraz esan nahi dut, ez daude gauza bilingüetan, gauza horik ez direla existitzen. Orduan zentzu horrekin ezinezkoa da egitea harremana udaletxeko jendearekin eta beste erakunde publikoekin, nik esango nuke batez ere dela hori, lan interpelatibo bat Nafarroako gobernukoi zonifikazio lege hori nik esango nuke hori ezabatzeko, baina behintzat aldatzeko eta egoera hori juridikoa dena eta gobernutik aldena aldatu hori planteatzea edo behintzat mai gainean jartzea, baina erakundi publikoekin olako moduan de bilerak egiteko eta gauza horik ez, baina dira gehiago interpretiboki herrietik gizarte mugimendu bat bezala, baina ez harreman zuzenkide hori. Aliberean da, nahi dugula igual modu legislatiboan ezakin dorazan gauzetan eragin izan, aldi berean ikusten dugu adibidez ez dakite generoaren, emakumeak babesteko atere izan dituzten araudi guzti hori, gaur egun ez dutela egiten emakumeak ez jasotzea indarkeria matxista, no? Como que nahi dugula puntu batera altzea de venga, hau gutzen ez instituzioetan sartu ahal moduan, aldi beha es como, pues, no, sigue matando, baina, es un poquito como, bai eta ez, eta beti dago ez da bai da hori ez. Bai, eta horrekin ari adibidez, behin pentsatzen, sortu zen ideia de
orain egiten dugu Nafarroan euskara ofiziala. Bat-batean. Nafarroa osoa euskara ofiziala izango da. Baina ez badugu egiten pedagogia hori guk hor dagotik egiten duguna de euskara da zer ez beharrezkoa, baina bai lotura bat egon behar dela euskararekin eta umeak euskara ikastea eta ez dela nada del otro mundo eta horrelako pedagogiak ez badugu egiten, la gente apuntaría a sus hijos a las clases de euskera que se ofrecen. Hor dago guretzat zalantzere bai, ez? Bale, legalki ezabatzen dugu legea, baina gero sozialki ez badugu harreman hori euskararekin nola lortuko dugu benetan ez izatea bakarrik zer legala dena eta listo. Horregatik hor dagotik saiatzen dugula egiten, hau injustua da, saiatu behar garela haukentzen, baina ere bai egiten lehenengo hurbilpen hori euskararekin, ez dago hurbilpen bat euskararekin herri askotan, orduan hori ere bai nik uste. Bai, eta gure kasuna adibidez, igual badago hurbilpen hori, nun badagoen nahia bat protokoloak egiteko eta hau dena, baina gero benetan instituzioen aldetikan dagoen benetako barne lanketa bat egiteko nahia eta aldaketa sakonago bat esango nuke hori ez dago. Osea, azalean gelditzen den zerbait dela esango nuke baita ere, Osea, lan askar daitek. Bai, hori da, bai. Gai importantea eta interesgarria. Azken gaiari helduko diogu, eta bere importantea eta da, ikerketek esaten duten bezala, Euskal Herriko gizarte mugimenduak oroar, elkarren arteko aliantzak egiteko prest eta jarrera horrekin daude, ezta? Intersekzionalitateak esaten du, nire impresio da, datozen ez da denborapea ez da esaten, hilabeteak urteak edo hamarkadak, baina uste intersekzionalitateaz asko hitz egin beharko dugula eta asko mamitu beharko dugula, zer dan benetan hori eta nola egiten den, ez? Baina, hor tresna bat badagoela eta ikasi beharko dugula aplikatzen gurean, ez da? Hau zergatik diot, sarritan aliantzak esaten delako, eta aliantzak, txapel orokor bada, eta hor sartu liteke edo zer gauza, eta denak ongi etorriak, edo ez, baina ia benetan aliantza horiek baduten azpian, elkarlan horrek albideretzen duen, orain baino, nola esango nuke, eremu justuago bat, eta elkarren arteko botere harremanen kudeaketa bat, eta guzti hori, ez? Hori izango litzateke, nolabait modu sakon batean, aliantza horiek zeratzea, ez? Lehen galdera sinpleagoa, ez? Ze harreman dituzue, alde batetik, uste dute hirurok militantzia diferenteak edo borroka diferentetan kokatzen zaretela, zeuren baitan ere nolabait intersekzioaren irudi hori baduzuela, ez da? Eta normalean gainez borroka horiek gorputzean gertatzen dira bezala batera doaz. Ez gara 3 eta 4 eta 5 pertsona egunean zehar, baizik pertsona bera gara, leku diferentetan, ez da? Zeuen mugimenduetan, kolektiboetan, ze aliantzaren inguruan ze iritzi, eta norekin landu izan duzue, nola landu izan duzue? Zarean beti izaten dugu ez, guk aliantzak hitza erabili ordez zubiak sortu nahi ditu duela ez, azkenean eraik izan dela modu berdinean, iguale, eta daukatela puntu bat, elkar puntu bat, baita izaten dugu hori, aliantzak ez dian poterotxoak benetazko ekintza bezala, ez, askotan daukagu aliantza hitza ahoan, eta ez dela nahikoa esatarekin aliada naizela, ez, baizik eta ikusi nahi ditugula benetazko ekintzak, ez, nahi dugula ja akziora pasatzea, solidaritate batera heltzea, involukrazio batea heltzea, konpromiso bat hartzea,
gure jarrerak errebizatzea, ez? Hitza esartzea besteei, ez protagonismoa, osea, benetazko, ez? Oso polita dian hitzak, baina praktikan dugu eta praktikara eraman. Eta gero, bueno, pues, harremanetan gaude, pues, ezagik, aliantza, emakume mundu martxarekin, beste plataformaekin, movimientu feministarekin, antirrazistarekin. Eta, bueno, gaurko egunean, aipatu nahi nituen, Euskal Herrian dauden eta, bueno, igual beste txokotan baita, baina, bueno, Euskal Herrian dauden beste kolektibo, askotan dago irudi bat, ez, pertsona migrante eta razizatok, ez gaela antolatzen, ez ditugula espazio propioak, ez ditugula diskutxo politikoak, eta gaude ez, pues adibidez ditu kolektibo migratu batzuk, EH feministak nika, diela emakume eragoze batzuk, kolektiba trabajadores africanas, Comunidad Negra y Afrodescendiente en Euskadi, badugu Abiaial elkartea, erregularizazioa orain plataforma, ze gero, bueno, tarterik balin badago aipatuko du pixkat, gero dago kolektibo bat emakume migratu soziosanitarioak, zazkenean atera izan da zaintzaren kontua ez, norengan erortzen da zaintza, emakume migratu nortzuk dauden zuen seme alabak, zuen aitona amonak zaintzen, zer nolako balintzetan, eso de la esclavitud moderna, deitzen dena trabajo de interna, gero papeles para todos plataforma, raíces kolektiboa, kolektibo neopanafrikano, ero baitu bizitzariak top mantarekin, eta Bartzelona edo Madrid beste kolektibo batzekin, baita Amuge elkartea, dela elkarte egiteko dela Euskal Herrian, besteak beste, eta hori, simazameta, esan duzuna esan duzu solidaria, no, esan duzu intersekzionalitatea. Edo hori da beste galdera. Bueno, esango da, gero egitza pasatzeko. Bali hori da, ez? Aliantzak, eta ikusten ditugu, bai da osarean partatzen militatzen dute espazio ezberdinetan, baina militatzen aparte, baude aliantza zehatzak, bueno, igual ez dugu espazio berdinean militatzen, adibidez nik ez dute martxoak 8aren plataforma militatzen, baina martxoak 8 bat dira, non dago agenda komun bat, batzen gara, ez, azkenean martxoak 8 da, como, ez guztion agenda nagun berden eguna, kalako kontuak. Eta gero, aipatu nahi genuen, intersekzionalitatearen kontua dela, gaur egun como instituzioen partetik apropiazio bat eman dela, eta dorzetarako erabiltzen dela intersekzionalitate hitza ez, eta azkenean hemen gutxien ez Euskal Herrian intersekzionalitate entzuten dugunean, dudanean, beti como que falta zait arraza, ez? Beti aipatzen du generoa, beti aipatzen dugu adina, baina guk uste arraza ez agertzen dela, eta nolabait kondizio horri balore gutxiago ematen diogu beste gauzen gainetik, ez? Osea, igual daukagu oso barneratuta sistema matxismoa sistematikoa dela, eta opresio zapakotza sistema hori oso argi daukagu, baina gero arraza izatearekin ez da gauza berdin ematen ez, adibidez ez egoera matxista baten baldin bada emakume bat erasotzen baldin badut, beti ez dute emakumeari, babestu dute emakumea, erasotzaietik apartatzen dute, erantzun medidak edo protokolo oso zehatzak daude, baina gero pertsona arraza izateok indarkia jasotzen dugunean, eskatzen dugute beti erasotzailearekin negoziatzea edo akordio batera heltzea, no, pero habla con esta persona, eskutzalek, ez dakiz zer, eta minimizatzen dira eta gauz estrukturak batetik kentzen dela ez. Bale, nik hemen bai aipatu nahiko nuke lehen atera dien gai batzuk ez, justo zuen ponentzian zubilanen inguruan eta hori ez, eta hori bai ikusten detela oso harremanduta dagoela aliantzekin, zentzu baten. Askotan
iruditzen zailen baita ere hitz egin dugunen militantziaren eredu hegemoniko honekin, eta honek eragiten dituen presioak eta lankargak eta hoiek ez, marko horren barruan kokatuko nuke agentziaren kontzeptua ez, agentzia ze modutan eta nola ulertzen dugun ez, hau, bueno, tarte hartuko eta honea ekartzeko ez. Dago autora bat, Saba Mahmoud deitzen dana ez, eta beak egiten du agentziaren inguruko irakurketa interesgarri bat ez. Ella cuestiona la agencia social como un sinónimo de resistencia a las relaciones de dominación, ¿no? Lo que impide el análisis en algunos movimientos. Y ella aboga por una concepción de la agencia como capacidad de acción que se habilita y crea en relaciones de subordinación. Hauena ekarri nahi nun, batez ere, igual lehen egun janen hitzeiten ez, militantzian ereduen ingurun, eta askotan igual zergatik kolektibo ezberdinek ez diran gerturatzen, talde batera militatzera, edo askotan ateratzen dan beste ideia bat baita ere izaten dalako pasibotasuna, ez? Eta iruditzen zait militantziaren barruan baita ere aterki zabal bat deneinen agentziaren markoa bere horretan hor sartzen dela eta agentziaren perspektiba hori iriki behar degula, ez? Porque ulertzen baldin badegu militantzia baita ere talde batean militatzea bakarrik eta hortikan ekintzak eta egitea ez gara ulertzen ari como bere osotasun osoan, ez? Orduan zentzu horretan, beste kolektibo batzuetatik, beste norbanako batzuk baita ere egiten dituzten ekintzak, agentzia bezala eta militantziako esparru batean kokatzea ere interesgarria iruditzen zait zentzu horretan, ez? Nun, adibidez, gertukoa izan deten zerbait, ez? Emakume batek ez dakina euskeraz ez gazteleraz, ez, eraso bat jasan zuen herriko plazan, ez, orduan gerturatzen da eta esaten du, karo, nik momentu horretan bai sentitzen nuen nire eskubidea nuela horri erantzuteko, ez, eta orduan, baina karo, ze mekanismo auki ditzazket, eta, horre honginen hitz egiten, eta berari atera zitzaion, no, edo ez esatea eta keinu batekin, ez, como performatibitate hori erakusten. Karo, iruditzen zait, eta hau da pixkatekarri nahi nuna honea, ez, militantziaren barruan agentzia horren aitortza ematea eta begirada hori irikitzea, ez? Zentzu baten, nun norbanako bezala edo kolektibo bezala ere, eragiteko gaitasun hori aitortza bezala aipatzea, ez? Adibidez, herrian dauden bestelako eragileekin, igual, como grupos de ayuda bezala, igual identifikatzen dituguna kanpotik, ez? Emakume ezberdinen kasun, ez? Emakume etorkinak izan daitezkela, ez? Justo ni adibidez hor egon naizelako. Ez ditugula aitortzen, ez, militantziako beste esparru bat bezala, ez, eta ez baluketekiko agentzia bat, edo ez balin balukete nahi, como beraien errealitatea aldatu, ez, orduan hori ere aitortzea, garrantzitsua iruditzen zait, batez ere aliantzen ingurun hitz egiten degunen, ez, markoa irikitzeagatik batez ere. Plan, igual zeini begira gaude, zeinekin nahi ditugu aliantza hauek eraiki, ez? Guazen igual perspektiba hau irikitzea, beste sujetutasun batzuk daudelako zentzu horretan, eta horiei ere aitortza ematea, eta ez begiratzea como jarrera paternalista batetikan, baizik eta identifikatzea agentzia hori dutela, eta beraiek ere eragiteko gaitasuna dutela, dauden markoan egonda ere, ez? Orduan, pixkat hori nahi nun komentau, aliantzan ingurun eragiten duelako batez ere. Bai. Orain zoi entzute bain, konturatu naiz, guk bizi dugun errealitate oso ezberdina da, eta ez da bakarrik gizarte mugimenduen edo antolaketa hori begiratzen, baizik eta politikoki ere bai. Osa, nik uste dut, gure gizartea askoz despolitizatuagoa dagoela, orokorrean. Osa, hau da, guk orain daukagun aurrean erronka horiek, nik uste eta aliantzak egiterakoan oso ezberdinak direla. Hau da, eske planteatzea egitea zozer martxoak zortzerako zure herrian, es una revolución. Eta hori dira gauzak hemen super normalak dira, herri guztietan egotea kontzentra bat zure herrian, eta hori gure herrietan ez da pasatzen, eta da super arraroa, y es la feminista de turno que está haciendo cosas. Orduan horrelako gauzak nik uste bai, kontuan hartu behar dugula batez ere, guk lantzerakoan, zaibez nire gertatzen zen batzutan joaten naizela, y pienso que sigo estando aquí. Hora, como ez,
zaude hemen eta hemen gauzak beste puntu batean aurkintzen direla. Eta aliantzak egiterakoan nik uste garrantzitsua dela bai, bueno, edo nik egiten dudan irakurketa da, soziologikoki batez ere gazten artean bi tendentzia daudela, zonalde hori, Iruñetik, bueno, edo TAF, Iruñetik eta Lizarratik, beraz, dagoen leku horretan, bi tendentzia ezberdinak daudela, bat dena, gazten artean batez ere, jurrismoa deitu dudan hori, nire lehenengo hurbilpena euskararekin da, a través de Roten, eta eta horrelako gauzak, eta gero beste bat dena, espainolista goa dena, eta me ponga pulserita, porque soy super español. Orduan, hori bai lantzerakoan eta lantzak egiterakoan gertatzen dena da leku jurru horretan gazten artean dago gazte asanbladak sortzen, ez dakit zer, eta orduan batez ere lan hori agerraldiak egiten du, egitea aliantzak gazte asanbladak hauekin eta gazte asanbladak hauekin lantzea eta euskararen egunak adibidez antolatzea, lehenengo hurbilpen hori egiteko euskararekin eta batez ere hori egiten da musikaren eta aisialdi horren bitartez. Eta gero gertatzen dena beste leku horretan da asko zailagoa dela sartzea eta zeo zer antolatzea ez dagoelako ez antolatua herrietan. Orduan, batzutak geratzen da pixkat como champiñonadas, adibidez, egitea argazki bat pankarta batekin, ez dakit zeren inguruan. Orduan, nik uste aitortu behar dugula gure gura, adibidez, antolatzea kotxe bat 9 pertsonekin, jotea, ez dakit, Iruñera mani batera euskararen alde, hori da aurrera pauso superhandi bat. Edo zaiatzea pertsonez berdinen artean, esatea ez dakit, saiatuko naiz euskararen klase batzuk aurrera eramatea gure herrian, kriston aurrera pausoa, edo zaiatzea A eredua ireketzea zure herrian, kriston aurrera pausoa, eta A eredua da bakarrik izatea, optatiba bat, zure eskola publikoa, ez dakit nola esan, horrelako gauzak bai, batzutan geratzen direla hor de, bueno, eso es una mierda, egiten badu konparaketak beste egoerekin, bai, honenek uste dut batzutan, bai, begiratu behar du gogoela gehiago, nola dagoen gizarte hori zein den konplexutasun hori eta horregatik interseksionalitatea niretzat oso garrantzitsua bai ulertzeko zein den gure errealitatea eta nondi gatoz eta zein izan da tradizio historiko hori eta ez da egon tradizio politikorik hemen dagoen bezala eta horrelako gauzak ulertzea bai guk lantzea eta aurrera eramateko gauzak oso garrantzitsua dela eta batez ere euskararen kontu honekin, ez? Euskal Herriko gizarte mugimendua euskararen inguruan dago antolatuta, euskara da ardatz nagusiena, zozoaz, ez dakit, herri batera, esatera, behitu, egingo dugu ez dakit zer euskara, ez da van a decir, ya, claro, bueno, pues igual, entonces no quiero. Eta horrelako gauzak gertatzen dira, ez daukate anekdota bat de Zetak taldea, musikaren taldea. Joan zen Andosilara, just dago, Herriosako mugara, bideo bat grabatzera. Eta kontaktatu zuen, horrekin, herriko eragileekin, ez dakit zer, eta lehenua, la gente super ilusionada, ze guapo tal, eta gero jendeak enteratu zen, pues que era en euskera la canción. Orduan ja, jende batzuk egin zuen, de guk hor ez dugu parte hartuko. Bai, egia da, Andosian bai dagoela super, gazte asanblada bat oso pontetan dagoena, ez dakit zer, eta adibidez, jende hori bai lagundu zuen, baina, bueno, horrelako gauza bai gertatzen dira. Orduan, bueno, bai euskara dela super transbertsala gizarte mugimendua, baina, bueno, gure realitatea askoz ezberdinagoa da, eta nik uste orain gaudela zaiatzen, beste modu baten. Bai, bueno, intersekzionalitateen lezio bada lekuan leku taldean aldia, egin behar dela gauzak ez da. Bueno, zuen entzuen tarte irekiko dugu, galderak, edo iruzkinak, edo zalantzak. Ez da genuen amaitzeko, puntu bat zen, zein zien zailtasuna, kanpora begira ez dakiz zer, eta mugimendu antirrazistan bizizan duguna da, azkenean, bai agenda feminista edo mugimendu herri mugimenduetako agendak, beste norbaitek markatzen duela
Eta beti da, ez dela como elkarrekiko agenda bat markatzen, baizik eta nik sartuko zaitut nire agendan eta egun honetan pentsatuko duzutan. Baina guk gure errebendikazak eramaten dutuguna adibidez kanpaina hau eraman izan dugula hilabetez Euskal Herri eta Estatu Espainolean 500.000 sinadurak lortzeko 500.000 pertsona erregularizatzeko eta horretako behar gainitu sinadurak eta horretako jende horrek izan behar zuen lan Espainiarra ez dakiz zer eta izan da sentitu izan dugula espazio askotatik ez dela gureganako hurbilketa bate eman eta gu ere, aurre jarraitu da, kanpainak eraman izan du komunitate migratu eta razaizatuak, no? Baina guk gure alakoak eramaten ditu denean, hori dia adibideak aliantzak praktikan jartzeko, ezin duzu zure burua aliatu bezala identifikatu, baina gero alako ekimenetan ez parte hartu ez azkenean. Holako gauzak orduan, eskaintza bezala, edo nola jarri ezakezu martxan zuen aliatu txartela? Alako ekintzetan parte hartu zez, esan duzuna ez, azkenean igual mugatzen zarela zure militantzia espaziora, baina zaitik ni joan behar naiz, ni banoa nahi duelako ez, ni banoa martxoak 8 baterako, martxoak 3 baterako, baina gero gure manietara ez da, ez duzu ikusiko mugimendu feministako kide bat, ez du ikusiko ez dakizten mugimenduko kide bat ez, eta azkenean feminismoa antirresista izan behar da, dekolonial izan behar da, antikapitalista izan behar da, eta denak bateran ikustean behar diela ez azkenean. Bai, eskerrik asko zuei. Araiak lehenengo hitza hartu duenean, aipatu duzunean herri beran euskaren aldeko beste elkarte bat zegoela eta zuek sortu zenuten beste bat, pixkat beldurtu naiz. Zer eta, Euskal Herriko beste ezaugarri bat da, gizarte movimentuetan zatiketa egotian. Eta pentsatu, hasi gara hemen zatitzen euskaren aldeko movimendua, eta orduan ikusi zorionez ez dela horrela izan. Eta, nahi dut, zu pixkat hori aipatzea nola izan den hori, eta, zuen arteko aliantza badagoen, edo nola egiten duzuen elkarlan egiten balin behar. Eta ere igual, Ainara eta Marinari galdetzeko, edo pixkat lotzeko zuek hasieran eman dezuen hitzaldiarekin, hor, iruditu zait, ere bai, aipatu duzuela, gatazkaren aurrean, movimenduen jarrera dela, nik uste, heldutasun puntutik oinaretara jotzea, balorean jartzea horizontaltasuna, eta horrela bain bada iruditzen zait, guen dela 10 edo 15 urteko senatokitik aldaketa handia eman dugula, zorionez. Eta iruditzen zait, ez dela bakarrikan aldaketa soziala edo soziologikoa, baizik eta aldaketa kulturala. Gizarte movimentuetan eman den aldaketa kultural sakona. Horren nahi dute bai, zuek abere ze esperientzia edo ikerketa horren bidez ze nola ikusten duzuen. Ez da zatiketa bat. Hori baldin bada, beldurra ez da zatiketa bat. Eta bai, dago aliantza bat super argia dena eta gutako batzuk daude agerraldian eta aekan eta euskararen mugimenduan herriberan. Eta nik esango nuke ez dela zatiketa bat, ulertu behar duguleko bai agerraldiaren lana, da gehiago espazioak sortzea euskaraz hitz egiteko, hau da, jakin behar duzu euskara, jakin behar duzu euskara, baina dira gehiago elkarguneak hori euskaraz hitz egiteko edo euskara, ja izan behar duzu hurbilpen bat euskararekiko. Eta hori ez da gertatzen orokorrean gure zonaldean. Horregatik ikusi genuen beharrezkoa zela aparte de izatea, kriston antolakundea dena edo eragia dena, adibidez, agerraldiak egiten duena, kriston gauzak euskararekiko, sortzeare bai, beste, ez da eragile bat, da herri dinamika bat, beste, ez dakit nola deitu, baina
saiatzeko beste bide batetik egitea euskararekin lotura hori gure zonaldean, ze beretan existitzen da euskarafobia dena. Eta ezin dugu ere ez egitea dena euskaraz, jendeak ez badu ezer jakiten. Eta hori da realitatea, jendeak ez du jakin. Ez dago, nire herrian adibidez, G-eredua dago. Eta G-eredua da ez dagoela optatibarik eskola publikoan. Eta, claro, horregatik guk ikuste genuen beharrezkoa zela bai, gero sortzea beste herri dinamika bat edo beste eragile bat lantzen duena gehiago subjektibitate hori edo egiten duena pedagogia bat soziologikoa dena, hau da, herrietan egiten dena, euskarafobia hori poliki-poliki kentzeko eta lehenengo urratsak aurrera eramateko euskararekin. Nik uste hor dagoena ezberdintasuna. Ez dakit. Gure ikerketan guk aztertu duguna, gutxi sakondu dugu gatazketan, baina egon badaude. Eta horiek ezberdin kudeatzen dira leku komun baten, espazio komun baten dago zenin, ezberdinek parte hartu nahi daben espazio komun baten dago zenin, hor sortu aldin gatazkak, adibidez aipatu duzun heldutasun hori edo, egitura horizontalena edo oinarrizko adostasun komunak bilatzearen eta hori espazio komun batzuk partekatzen direnean, bai saiatzen da, elkar ulertzeko ariketa hori egitera eta pixkat zubigintza hori, elkar ulertu, elkar hobeto ezagutu, elkarrekin proiektu ezberdinak aurrera eruteko, baina nahi komun bat dagoenin. Hori ez dagoenin, nik uste dut, herri mugimenduetan gatazkak badaudela, ematen direla, eta beti ez dala posible hitz egitea elkarrekin edo eta egitasmo komunak aurrera erutea. Orduan zentzu horretan, nik uste dut, segun nondik heltzen garen, proiektu batzuetan nahi komun batetik heltzen garenin, hor bai badago alegin bat, baina beste batzuetan ez da posible, eta bakoitzak bere espazio propioak lehok aipatu dituen horiek ematen ditu, da nik uste dut, adibidez, badagoela, ez dala guztiz dramatiko bez, batzutan esaten dela, oin ez da momentua elkarrekin hau egiteko, bakoitzak bere hausnarketak eman behar ditu, eta etorkizunan ate hori zabalik gelditzen da, baina ez da forzatzen bez, ni dut esan. Ez dakit ulertu baten. Ni galdetu nahiko nuke hemen hitz egin da zeharremana duten erakunde publikoekin, baina, ikusirik, behintzan ere ustez, herri mugimendua hain da zabala, anitza, dispertsatua, bestakit, eremu ezberdinetan, inkluso sektore edo problematika baten inguruan ere, oso sakabanatua, bakoitza bere ikuspegi, bere zehaztasun, nabardura, hori gizarte aldaketa batean, globalki kokatzeko sekulako puzlea da. Globalki kokatzea, nahita ez, igual egon daitezke beste bideak, baina gure gizarte honetan, proiektu globalak eraldatzaileak emateko erakunde edo entitate politikoak daude, edo sindikalak. Horiekin, alderdiekin, sindikatuekin, batzudan oso harreman gora behatzo izaten da, depende de zer ideologia dauden tarteko noski, baina zuek nola ikusten zute zen, aldi berean zehate eragile aldatzeko alegia proiektu global baten barnean, baina bakoitza bere esparruari helduz eta bere nabarduari helduz oso gatazkatzua sortzen dira harreman horiek. Ez dakik nola bizi dezuen hori, ze guzpide dezuen, zer rola bihor duten, zuek beraiek nola eragin alderdi, sindikatu eta erakunde horietan, ez bakarrik erakunde esaten dut udala bezala edo gobernu bezala, edo batzar nagusi bezala.
alderdietan bertan ideologia bat tartean dagoen erakundetan. Izan gazte mugimenduan, nahiko eratua dagoena globalki, eta esparru desberdinak hartuko ditunak, izan sindikatu batean, izan alderdi batean. Ze harremanak, nola ikusten dezute uztarketa hori? Nik uste ez dezakean bakarra da, nik uste gu ez garela, bueno, bai, no? Es como un camino de vuelta, baina igual handik ere urbildu behar dela gehiago gizartera eta alago espazio militantetara eta autogestionatutara. Ez dugula, como bai, nik ez dut uste eraman behar dugula un plan super tal, venga, hau jarri, no? Sino que egon behar dela una interakzio entre gizarte mugimendua eta haien partetik nik ez da gizte esan. Nik badakititut galderak, adibidez, sindikatuak langileen eskubidetaz aritzen dienak, bale, baina ez da langileek. Migratuentzat, egoera administratibo irregularrean dauen langileentzat, segiten ari dira sindikatuak atxarretartasun legaren kontra adibidez. Pues nik baditut galderak, eta han botatzen ditut, eta guk aldarrikapenak bat ditu beti. Asuntoa da, ea, hango jendeak heltzen dien gu gauden espazioetan. Sin más, es que ez da baterantxo magiko, ez dakizuek. Nik hor apunte bat, komentatu da puzlearena, puzlearen ideia hori azkenen mugimendu asko gaudela eta igual bakoitza dauken artikulazioa eta estruktura modu ezberdin batean funtzionatzen degula, hori horrela da, baina eske errealitatea hori da baita ere, esan nahi dut, gu taldetan funtzionatzen dugun nukleo txiki hauetan horren arabera funtzionatzen dugu eta konfigurazio horiek zentzu horretan ematen dira. Orduan noski Leorekin ados nago zentzu horretan ez nun elkarlan horiek begirada horren arabera ekarri behar ditula, puntu komun horietatikan hastea izan daitekela gako bat, interpelazio horietatik ezakit. Aditzen da, bai. Aiztien solastoa militantzia ereduetaz, nik igual ere, eta baita intersekzionalitatea eta kontan hartzeko agian ekarri nahiko nuke ere, ze igual militantzia ereduak aldatu diren, sensazioa batzuetan erabiltzen diren tresna edo taktikak, batzuetan ere eraldatzea kostatzen zaigula, eta beti lehenotik etortzen diren herramientak erabiltzen ditugu, eta hortarako kasu ekarri nahiko nuke, adibidez, azaroan 30erako mugimendu feministak deitu duen greba orokorra, zaintzaren inguruan, eta hori planteatu zenean, ustut mugimendu feministaren barnean egontzela eztabaida bat, justo zaintzari lotuta sektore prekarizatuen agian ezin du greba orokor batean parte hartu, internoak direnak, hauniztan, zaharretxetan daudenak, jartzen diren zerbitzu minimoengatik ezin dute parte hartu eta justo aukeratu da berriz ere taktika edo tresna bat, feminismoaren barrenean dauden sektore batzuk, agian protesta metodo horretan kanpoan uzten dituenak, eta hausnarketa honekin eta ikusita ere talde arrazializatuen ordezkari bat dugula, eta pixko nahiko nuke jakien hori, borroka molde horiek ze puntotaino batzuetan zailtzen duten intersekzionalitate hori edo aliantza horiek, eta agian ere buelta bat eman beharko genuela ez bakarrik militantzia ereduari, baita borrokarako zen metodo erabiltzen dira. Bai, nik hor, militantzia hegemoniko horren inguruan hitz egiten deunen, baita ia praktika horien inguruan hitz egiten, azkenen gure egunerokotasunen eta edo estrategia politikoari begira, ekintza egin nahi ditugun sartzen da militantziako esparru horretan, orduan noski nik ere ez hauzket erantzunak, ezen izan daitezken bidea, baino
idealena izango zen espazioak sortzea horren inguruan hitz egiteko, ez? Eta berze tresna izan daitezken erabilgarrik, denon artean, ez? Hori aurreratzeko edo elkarbanatzeko, baino iruditzen ezakitze nolako espazioak igual ez diren egon. Noski mundu guztiak ez daukala aukerarik greba bat egiteko, horregatik, nik ez daukat ez da grebaren kontrako posizio bat, baina ez dut grebarik egingo, nik ez dut grebarik egingo, greba egiteko lan bat izan behar dugu, ez? Horretaz aparte, ez da ordaindu gabe, momentu hauetan, lan egabe, pero sin más. Asuntoa da, hori, askotan, hori alde batera utxita ere, mundu guztiak ezin duela gorputza jarri. Bidutzen zai super guai, ir, quemar contenedores, nire gorputza, igual ni ez naiz jarriko delante de toda esa que vamos a quemar Gasteiz, te imagina. Ez dut ezaten hori pentsatu izan dudala, eta egiteko asmorik daukadala, baina, esan nahi dut, espazio askotan ezin dugu gorputza jarri edo ezin dugula gauzak modu berdinan aldarrikatu, igual guretzako dien konsekuentziak ez dira berdinak, horregatik. Eta ezin diogun mundu guztiari exigitu gorputza jartzea, igual, lehentasun bezala izan beharko zen, nortzuk, vamos a una mani, gure artean nortzuk daude egoera hor baten, nortzuk jarri izakete gorputza hemen. Pues igual, ideia da hacer un círculo alrededor de tus compas migradas, por ejemplo, o no ponerlas delante, o no decir, es que esto es borrokatzen, porque, pues es que ezin dugu, eta de beste borroka egiteko erak, y ya está, askotan, kostatzen zaigu molde horietatik ateratzea, baina badaudela beste batzuk. Ez daukat ideiarik ez dentzuken, baina, badaude. Nik horrekin lotu nahi nun, iruditzen zaitelako hain justu ere mugimendu feministak problematizatu dula oso klasikoa zen borrokarako tresna bat eta eman diola beste zentzu bat. Ez uste planteatzen nahi danik inundik inora orain dela 20 urteko greba orokor baten parametroak, horregatik deitzen diogu greba feminista orokorra, feminismoak eman nahi diolako zentzu bat, ez? Eta zentzu hori oraindik aigea iraikitzen, baina iruditzen zait. Azkeneko martxoaren 8 eman zian greba feministek erakutsi zigutela. Batetik, mugimendu feministak planteatzen duen greba, ez da hola lotua soldatapeko lanera, eta hori iruditu zitzaitenei izugarrizko aurrera pausua, ez du bakarrik problematizatzen edo tresnabea, baizik eta problematizatzen dula langile izaera, zer ulertzen dugun lan bezala, zeintzuk dian langile eta zein ez. Orduan, niri zentzu horretan iruditzen zaite pauso handi bat eman zula. Batetik hori eta bestetik inundik inora ez zuelako planteatzen edo ez degulako planteatzen greba egiteko modu bakarra dela, goizeko 7 o 6 erditan gelditu, piketeak egin, fabriketara jun eta lanera juten dan horrei oztopatu bere bidea, ez? Hori zala igual, nik nire iruditerian dakaten greba eredu horri, ezagutu nuna, ez dakit, 15, 16, 18 urte neskanean, oain dazkat, urrengo astean ditut 42 orduan, denbora asko pasa da. Baina, hori ezagutzetik, ezagutzera, ni Zarautzen bizi naiz eta arratsaldeko 4etan biltzeko aukera izan genula etxeko langile interna dauden emakume pila batekin edo batzukin behintzat eta jardun genula egoera horrei buruz, iruditzen zait tresnabea ere beste zentzu bat ematen diola. Bere muga guztiekin aigealako jartzen fokua ere egun batean eta oso zea parafernalia askoko eszenografia baten konkretuan, baina iruditzen zaite badagola prozesu oso luze bat greba orokorra haue deitzeko, airala zubi, aliantza eta bestelakoak
lantzen, espazioak sortzen, ez bakarrik gelditzeko greba hortan baizik eta prozesu bat luzera egiteko. Horregatik, iruditzen zaite planteatzen ditugune tresnetan gure begirada ere ezin dula izan oso simplea, porque oso prozesu konplexuak daude atzetik, eta nahi behintzat emateit sentsazioa beti defendatzen dut berdina, baina eta horregatik militatzen dut mugimendu feministan, iruditzen zaitela oso eredugarria dela egiten dituen prozesuetan eta ekintza politikoa edo politika edo militantzia ulertzeko dazkan moduetan. Bazkaltzera.